Federazio sarea jokatuko dutena. Lehenengo kaletik San Pedro, bigarren kaletik Ibaika, hirugarren kaletik Getaria eta laugarren kaletik Hernani. Eta ondoren, txapelketa nagusia jokatuko dute. Lehenengo kaletik Zumaia, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik Mutriko eta laugarren kaletik Zarautz. Hauek egin beharko lana, 1000 metro izango da. Ja, hemen komunikazaz. Egunon, Gipuzkoako batele txapelketa gaur jokoan izango dugu Pasaian, Pasai Donibanen aizuzen ere, eta lehenengo txapelketa jokatuko ondena, nesken infantil mailako txapelketa izanen da, bertan lehenengo federazio trofeoa eta gero txapelketa 1000 metro guztira egingo dituztenak, emakumeak, gero gizonezkoen infantil mailan, estropa eremua berdina izango da, 1000 metrotakoa, eta, bueno, federazio trofeo hortarako, pixkanaka parte hartu behar duten batelak prestatzen hasiak dira. Gurekin ere, hemen komentarista lanetan, bueno, arramunduan leku asko jorratu dituna, arraunlaria, lehendakaria, eta gaur egun Gipuzkoako Federakuntzako lehendakari ordea. Hernanin ibilitakoa urte askotan, Ainitze Kalonje, egunon? Bueno, hementxe gaude, Gipuzkoako batele txapelketa jokatzea segidan hasiko da, eta giroa paregabea, temperatura detika oso ona, arraunean eta kirola egiteko temperatura oso ona, eta, bueno, hasierako ze perspektibak ikuste dituzu Ainitze? Bai, egunon, bueno, gaurren egia da, giro oso ona dagoela, beraz, haizeak eta eguraldiak behintzat ez ditu estropadak baldintzatuko. Ikuste ditugu, banderak geldi daude, beraz hori haizerik apenas eta oso giro ona eta lasai dena. Orduan, ea zer dakagun aurretik ez, ikusi beharko dugu. Oien, ia ze gertatzen da, lehenengo estropadan, jokatuko den lehenengo estropada, federazio trofeoko txapelketa izango dugu, eta bertan parte hartuko duten lau batelako beixek izango dira, lehen kaletik San Pedro, bigarren kaletik Ibaika, hirugarren kaletik Getaria, eta laugarren kaletik Hernani. Jada lauak prest ditugu, eta ez dakit hemen lehorretikan bandera txuria ez dute atea, epaileak, espero, guaintxe, bandera txuria atea eta, beraz, argi, hasiera emango zaio eta, ja! Hasia da, beraz, Gipuzkoako batel txapelketa hau, lau batelak jada arraunean ditugularik, San Pedro lehen kaletik, bigarren kaletik Ibaika, hirugarren kaletik Getaria eta laugarren kaletik Hernani. Bueno, Ainitze, estropa hontan zer ikus dezakegu, zer maila ikus dezakegu, zer egin dezakete?
badakigu estropada motzak izaten dira, gaztetxoak, hauek gateatzen dira egur batian, eta nik uste dut, hauei bintzaten nerbiluk eta dantzan izango dituzte, ziabogatik lehenengo bateatzen dara, nik uste lehenengo iritsiko dena. Gauza batek komentatu nahi nizun, arrobiko estropa dugu hau, infantile mailan, arrobian ikusten dudanez, batelekin eta emakume asko. Parte hartu dute Gipuzkoako ligan, infantiletan adibidez 14 ondie, edo promesa mailan 17. Pena, absolutoan gaur txapeketarik ez egotea, emakumezkoen estropa horretan. Beraz, ematen du, arrobian asko lantzen nahi dela, jende gazte asko etortzen nahi dira klubeta. Bai, badirudi guain arrauna modan jarri da bintzat emakumeen artean, ez? Badirudi, udan ere eskaparatea handigua dago, eta horrek ere agian deitu dezakela gaztetxuak arraunera, ez? Eta esan bezala, gazte mailatan neska asko dabiltza, kontrara igual mutilak pixkat jetxi india, ikusi da ere, hori parte hartzean ikusten da. Eta gero, esan bezala, pena absolutotan ez dagoela nesken txapelketarik, ligan 3 egon da eskribituak, eta azkenean 2 artean haitu dia gehien bat jokatzen liga, eta ez du aukera ematen beste enfoke batekin daude, uda behi da idea jokatzen, o entrenatzen, eta ez diote denborarik dedikatu batelei. Hori lehen aurrarketa, guazen guain ikusten nahi garen estropada honi pixkate ikustea, eta zure batela hor dabil, punta-punta San Pedrogoekin, laugarren kalea eta lehen kalea. Bai, hortxe burrukan, bueno. Eta ziabogar ematear da, hor da, ziaboga ematear, launtziak Hernani hasia da, ziaboga ematen, hor da Hernani, 2:34, 2 segundo gehiago San Pedro, junintzai pixkat batel hori San Pedrokoei, Hernani txukuna eman du, irikia hain zuzen ere Ibaika, eta sartzea zijoan batela Getariarra hor da, Getariarrak ere beraien lana egiten, eta eginda ere, eta Ibaika atatzen ziabogatik une honetan. Nahiko ziaboga txukuna Hernanik egin duna, ez? Bai, txukun da, bai juazti. Eta harritu, pixka San Pedro jultia ez da, ziaboga hortan? Bai, ikuste guain pixka eta aizia gehiago altxa da, hemen bintzat metako bandera hauek ikuste ditugu, eta igual pixkat aiziak bialduko zuen. Beraz, horre ikusi dugu aizeak pixkat eragina, eta, borroka hori 3 segunduko alde hori zeona ziabogan, agian geroz eta gehiago haunditzen hasia da, laugarren kale hortatikan Hernaniko batela. Arraunian ere nahiko txukun, zipiztenik ez du atatzen. Bai, txukun duazte denak ere. Eta txaloak hor laugarren postuan dihoaztenan Ibaikako batela, naiz eta pixkat urrun xamar egon, hor dabitzan beraien lana egiten. Eta emandako denborak hauesek izango dira, segituen izango ditugu aurkera dugun, ziaboako denborak, 2:34 Hernanik egindakoa, 2:17 San Pedrok egindakoa, beraz argia eta nabarmena zan, zer nolako aldea eta ion ziabogan jada, hain zuen ere, Hernanik San Pedrori. San Pedro gain arraunean pixka kostata arraunoi atxatzea. Bai, badirudi, nekeare gaina datorkiela eta 1000 metro izan arren hauei luze iten zaie, eta bai. Bai, eta helmuga hain gertu ikusiaz, eta ez, erritmo altxatu nahian, eta behin betiko bukatzen. Eta hoxe diaziagoko denborak, Hernanik indagoa 2:33, 2:17 egindakoa San Pedrok, hirugarren postuan Getari izan da, 2:41 eta 2:17 Ibaikak egin duen denbora. 2:17 Ibaikak egin duen denbora, eta amaitzear bere lana Hernani txukun, eta, alde nabarmen eta argi Getaria sartzen aizaio, Bai, hor bigarren, hirugarren postu hoi Getaiarrek ez dutela etxiko, San Pedroko pixkat agian beraka dauki dute, eta badirudi aurretik sartuko diala, baina Getaia hortxe dago. Eskatu gabe. Argi beraz hor dago Hernani helmuga puntan iztearren
ja Hernani 5:26 egindako denbora Hernanik, beraientzako beraz lehen postu hori, bigarrena San Pedro, hogeita mairu besan da, Getaria hirugarren postuan sartuko zaigu, ordoa Getariako batela, Getariako neskak, hor 5:45 Getariako egindako denbora, eta azken postu hortan, laugarren postuan, hobesan da, Ibaikako batela, kostatzen nahi zaio, baina helmugatzen ere Ibaikako batela, hor da bere azken metroa eginez, eta hauek ere bere txalua merezi dute, nitze? Bai, noski bai, ez. Urte guztin sufritzen egon da gero, gaur ja azken, ez Gipuzkoa mintzat azken eguna, eta hauek lasaitu pixkat hartuko dut. Bai, estropa jogatu dituzte, eta hemen da, Ibaikakoak, berak indako denbora gutxi gara bera, 6:28, baina hau ez dira denbora ofizialak, gero izango ditugu denbora ofiziala. Lehenengo estropada honek, Hernanik irabazi du, baina estropadari buruz, zer esan dezakegu, alde bat egon da, hasieratik aizerik etzegon, ematen du aiza pixkanaka gorutzen doala, eta, nahiko minen dezakela aize honek batez ere gaztetxoi. Bai, eta gero gaina, hori ez, hemen babesa ere aurkitzea zaila izaten da, baina igual hemen barruko kale honek igual babes gehiago dezake, hori, ez da gehiagi altxa ere zaizea, baina hori ikusi da, 10 minutun bai egin dula diferentzia gora, eta ea ez doan gehiagora, ez? Batez ere, kategori txikien egiten die kalte, helduek igual ja kontrol gehiago eukitze dute olako egoeretan, baina ja txikiek beti naste gehiago izate dituztela olako kasuetan. Hala izaten da. Federazio trofea jokatu da, eta urrengoa txapelketa jokatu da. Eta hemen nabarmen favorito, nabarmen ikusia ze urtean nola joan dan, eta mutrikoarre ditugu, ez? Bai, irudi behaiek ere ligan... Bi batela gaina hor izan dituzte, borrokan... Eta, ematen du beraiek aukera hori, atzokoan Tolosaldeari gaina 9 segunduko aldea eta zizion, atzoko esakatze estropadan, eta 9 segundo bateretan askotxo dia, eta, ematen du mutrikoarren eskatoak aukera handia dutela gaurkoan Gipuzkoako txapelketa irabazteko. Txapelketa beraz minutu eskasen barru jokatuko da, eta genionen bezala, hor txapelketa hortan lehen kaletik Zumaia joanen da, bigarren kaletik Tolosaldea A, hirugarren kaletik Mutriku eta laugarren kaletik Zarautza. Hauexek izan ditugu txapelketa jokatuko dituzena. Eta hauek denbora ofizialak, lehen Federazio Trofeoko sailkapen ofiziala, bere minutu eta segundokin, Hernanik egindako denbora 5:26:02, bigarren postuan San Pedro, 5:23:15, 7 segunduko alde nabarmena, hirugarren postuan Getaria, 5:45, eta bigarren eta azkenik laugarren postuan Ibaika, 6:27:64. Beraz, hau izan da, Federazio Trofeoko sailkapena, lehen estropada jokatuko den lehen estropada. Denbora egindako denbora, 5:26 Hernaniek zer esatizu? Denbora ona, ez? Bai, dauden baldintzentan ere, igual buelta gehiago kosta zaie, esan bezala haize pixkat altxa dela, eta igual buelta luzexio egintzaie. Kontra duta, haizean, bueltan? Bai, eta hogain ikusi berra, finaletako denborak ere zeintzuk dian, ez? Hori, haize horrekea baldintzatuko un, edo diferentzi berdinak izango jan, oain artekoak, edo, ikusiko dugu. Txapelketako lauen batelak, hor, jada esan ezagu presen ditugula, eta lehorretik ea noiz bandera txuri atatzen duten, orduan, aukera izango dute estropadari aurre egiteko, hasiera emateko,
Uretako epaia ere bertan pres dago eta une honetan dirudi lehen kale hortatikan Zumaiak arazoren bat hobesten duela bere batela txukun jartzeko, hainitze? Horre lehen kale hortatikan Zumaiak arazo txikien bat hola, igual aizarekin. Ez arraunakin iruditu zaite igual, baino ez. Alde, abitu dia. Abitu dia, justu. Izan da bandera atea eta dita baten, hola izan beharko luke. Hasiera guztiek eta gure pixka sorpresan harrapatu gaituen irtera izanen da. Horren ditugu beraz, arraunian lau batelak eta une batetik bestera jada 20 segunduak pasadia, beraz baleko estropada dugu, eta hasiera honek zer esatezu duen? Hainitze, hasi die, gogor hasi die, lau batelak. Lau batelak, eta badirudi Zarautz Mutriku hor burrukan hasi diala ja, beste pitxin bat atzian gelditu ote dian. Nei iruditzea eta atzean pixka dituana Zumaia izan dela, lehen kale hortatikan. Eta bigarren kale hortatikan ere, Tolosaldea pixkate bai, eta burrukanen ditugu bai kalea 3 eta 4 mutrikuarren eskatuak eta baita Zarauztarrak. Zarauztarrak ere horren laugarren kale hortatikan eta erritmo bixi-bixi ataia, Bai, gaur ez dakate asmorik mutrikuarrak eskapatzen usteko. Ez eta ematen duenez 3. kale horretatikan mutrikarrak pixkanaka badoa zela eta 2 tosta, 3 tostako aldea jadatea Zarauztarrai. Bai, diferentzia markatzen nahi dira, eta horrek ere buruari itxe dion zea hortan ez, mutrikuarrak ikusiko dute aurretik doa zela, besteak ikusiko dute atzetikan, eta ea nola gestionatzeuten. Egia esan meritua dute, Zarauztarrek hor mutrikuarrei eusten ari diela, lehen luze hontan, eta horrek baraka bere meritua, gero ikusiko du, indar hoiek izango dituzten ala ez, buetakoa, zeren da genion bezala, haizeak ere bere eraginak izango du, guain alde dutelarik, bixi-bixi joazek, gero bueltan indar horiek ikusi barko. Hori da, ikusi berko da gero haizean aurka nordakan habilidaik handina. Ziaboga emateko, hor metro eskas batzuk gehiagitzen zaie eta mutrikuarrak lehenengoak izango dira Ziaboga ematen. 3. kaletik, hor da mutrikuarrak. Ziaboga ematen, beraien zaz, 2-13, Tolosaldea untzaio pixka, lehenago Zarautz, Tolosaldea eta Zumaia. Beraz, txukuna mutrikuarren indako Ziaboga, baitare Zarauztarrak eta noa juntzaizkigu. Tolosaldeako eta baita Zumaiaren Ziabogai. Bai, Tolosaldeako pixka jun india gaina Zarautzekin pare-parian sartu dira Ziabogan, eta Zarautzeko oso Ziaboga txukuna eman du, eta aurretik atera da. Ez dakit haize horrek erain dien, o... Ez dakit baina argien dago zenionen bezala, hor batera iritsi indiala, eta gero irterako orduan, irtera puntu orduan Zarauztarrak aurrea hartu die Tolosaldeari 2. postu hortarako. Horren ditugu mutrikuarrak jaun eta jabe, lehen postu horretan nabarmen eta borroka atzean dago, Zarauztarra naiz eta 2. atea Ziaboga hortatik ematen du haizeak eta indarrak parekatu inditutzea eta Tolosaldea pixkanaka ere hor urbitzen hasi dela 2. kale hortatik. Bai, badirudi Tolosaldea proa sartzen hasi dela eta Zumaia ere ez dago urruti, eta badirudi mutrikuk estropada erabaki utzi dula, baina 2. postu hori jokatu egongo da, bai. Borroka 2. postu hortarako ikusten dugunez, 2. postua, baina lehenengoan mutrikuarrek ematen duten astindua izugarri izanen da, favoritoak zian eta ezer desberdin gertatzen ez badin bada, beraintzako hor ditugu Zabogako denborak, genionen bezala mutriku 2-20, 3 segundu gehiago egin ditu Zarautzek, 5 segundu gehiago Tolosaldeak eta 6 segundu gehiago 2:26 Zumaiak egindako denbora hor Ziabogotan. 2:20 eta ikus dezagoain helmuga puntu honetan, eta egia esan Zarauztarrak eusten ari dira 2. postu horri, 2. kale hortatik, baina lehen postuan mutrikuarrak, hainitze? Bai, hemen ja 20 bat palada faltan daude eta argi eta garbi mutrikuarrak aurretik.
Eta bigarren postu hortarako genuen borroka hori ematen du zarauztarrentzat izango da, baina bueno, azken txampan sartuak ditugu, lau batelak eta mutrikuarrak izango ditugu txapeldunak. Ordoa, zaleen ere animoak, gehien bat bigarren posturtako borroka hortarako, argi mutrikuarra, ja mutriku, lau 46 egindako denbora, 56 izan da, hor da Zarauz, Tolosaldea, ja Zarauz, ja Tolosaldea, ja Zumaia. Haze bukaera, politxa egia zane, genion bigarren posturtarako borroka ongo zala, eta borroka eta ze borroka. Bai, hoi da, estu sartu dira, azkenen Zarautz aurretik, Tolosa Zumaiare hortzen zian biak hirugarren postu hortarako, bueno, Tolosa sartu da aurretik, zorionak denei, ze oso estropada polita ez, olakoak dira politak, estu juten dianak, eta emozio pixkat sortzen dutenak. Hala da, emozioa eta ikusi hau, nola dauden, hain zen ere, neka egindea, leher inak, neskak, zen da, dena eman dute, hor ikusi dute, Zumaiarrek ere hor, hirugarren postu podiunan, hor domina lortzeko aukera hor ikusi dute, baina azkenean ez, eta erakustaldia mutrikoekin manduna. Bai, hoi da, mutriku diferentziatea du bestiekiko, baina, bueno, denak, hoixe, takit bat zenbat segundu izan dira, baina 10 segundu azpitik sartu diala esango nuke denak. Bai, eta, bueno, 6 segundutik bera egindako denbora, 5 segundutik bera egindako denbora zuzen ere mutrikoak, beraz ere egindako lana handia izan da, 5 minututik jetxi bai dira mutrikoarrak beraien lan honetan, enitze? Bai, pentsa, atzo hemen ikusten egin ezatzoko denborak, eta atzo 5 eta 5 segundu egin zuten mutrikoarrek behaien estropadan, hori, atzoko denborak asko betuta, ez? Ikusi da gaur dena eman dutela eta ondo estutu diala. Atzokoa saikatze estropada zen, saikatzea zen beraien helburua, zen eta Gipuzako liga irabazita zuten ere bai, bi batelekin, beraz hor izan zuten lana hori izan zen atzokoan, ez da? Eta nabarmen jetxi izan zutela, bueno, beren denbora gaurkoan. Beraz, hor ikusen dezakegun berriro hor helmugatu dien lau batel horiek. Beraz, segidan mutrikoarrak, bueno, bandera lehorrean azken izango dira, zen? Azkenean bukaeran izango dira bandera banaketa, bai. Beraz, oain ez da egongo ikusteko aukerarik. Hori da. Denbora beraz, azken behin betiko denborak, ez saikapena, baina bai denbora 5:49 egin duen denbora mutrikuk beke, bigarren postuan Zarautz, 5:11:83, Tolosaldeak 5:12:89, eta 5:13:25, Zumaia segundu bat baino gutxioko aldea izan da hor, Tolosaldea A eta Zumaia artean, eta segundu eskas bat Zarautz eta Tolosaldean artean. Egia esan, 2 segundura ez da iritsi hiruen arteko aldea. Hori da beraz mutrikoarrak txapeldunak eta beraientzako zorionak mutrikoarrentzat, neskatoentzat. Hurrengo estropada, txapeketako estropada izango dugu bai, infantil mutila, ez dugu izango federazio trofea, tamalez? Bai, bueno, ikusten da ligan, lau batelek parte hartu dute, bakarrikan, eta bueno, Zarauzko 2 San Juan eta Tolosaldea, eta bueno, txapelketarako horiok ere ekarri du bere batela, eta bueno, gutxienez, hori, lauko estropada bat izango dugu, pena, aurretik esan bezala, badirudela gazte mailan mutileko hain ez dutela arrauneako gogoa hundirik, eta bueno, asko jetxi dela. Bai. Bueno, ikusi ditugu ligan ere mistuak eta batel ezberdinak ez, baina bueno, hori. Guain sartu berria zaretela hor Gipuzkoako Federazioko direktiban, zuen lehendakari orde bezala, Joseba Clavijo presidente bezala. Bazakite olako hausnarketa ingo zenuten horretik pentsatzen dut, zer gertatzen ari da, gazte mailan, zer kostatzen ari da arraun mundua ekartzea.
zer ematen du gizonezkoetan behintzat, bueno, urtea, gero ez da urte gehiago izan, igual erresago izan da, arraun munduan sartzen, hau da, 23, 24 urtekin jende gehiago sartzen da traineru mundu hortan, baina gazteek kosta egite zaie, arraun mundua honi heltzea eta etortzea. Bai, bueno, urte batzuk badia, ja pixkat kontu honekin, ez, bueltaka gabiltzala, hori ez, mutien artean jetxiera egon dela, eta nondik etorri daiteken, eta gero esan bezala, gazte mailatan, juveniletan eta absolutotan badao, teletan ere ibiltzen dira, eta gero ikusten da ere, ez, traineruak eta taldeak oso kompleto daudela, orokorren egia da nik uste jetxi dela arraunean kopurua, ez, ikusten delako helduen mailan traineruetan ere trainera batzuk gutxi joatetzeiala o jende arazoa edo jetxiera bat egon dela. Nabarren adibidez hortaz eitzara hori aipatzea izan, RCB mailako 6 traineru bakarri parte hartuko dute, eta hori bai dela ez da kontutan hartzeko beste dato bat da, esaten genuen agian senior mailan ematen du, mugimendu gehiago dago, baina aurten nabarmen jetxi izan da. Bueno, betikoa da, ez, badakigu ze lotura eskatzen duen arraunak, kirol exigentia da, bai fisiko aldetik, bai bizitza aldetik, ez, eta bueno, nik uste jendea ja ez dagoela inprest igual bere denbora hortara dedikatzeko, eta bueno, gero badakigu ekonomikoki ere ez dela oso errentagarria, ez? Bueno, hau egiten dugu goguagatik eta gustatzen zaigulako, eta bueno, gertatu daiteke hori, nik uste dalak konpromezu hori edo jetxi dela, edo bueno, beste gauza batzutan pentsatzen gabiltza, eta hori izango da seguraski arrazoi nagusia, ez? Denbora eskatzen dula eta sakrifizio handia. Eta gaztetan, agian egun honetan beste kirol batzutan sartuak gehiago izanen dira mutikoak, beste kirol batzuk badituzte, bere arrakasta, bere historik, eta bueno, eta geroago igual utzingo dute, eta jende hori erakartzen dugu, ez da? Hori da, gero gazte maila hautan aukera pila daude, ez? Eta gero ez da kirol gehiago daude, eta hori, azkenean bat aukeratu behar izaten da, eta hori, gertatu daiteke, hori. Txikitan hainbat kirol probatu, eta bueno, gero badirudi, iztentzala adin batea, bat erabaki behar duzula bat, edo batetik botatzen bazaituzte, beste batean. Nik uste arraunak ona baldin badauka, hoxe da, ez? Nahiko inklusiboa dela, eta jende guztia onartzen dula, eta bueno, badakigu kirol minoritarioa dela, eta orduan etortzen den guztia nik uste beti dela ongi etorria, ez? Hala da, ez dakit aulki mugikorrean ere horrako arazoak izango dituzuen, ez? Jende ze pixkate hobekio nik bintzate Urumea ibaian hor ikusten dizkinate arrauneko eta baita egurkiko zean autoritxak atatzen eta ikusi izkinat, eta bueno, eta jende asko ibiltzen ari da hor arraunean, aulki mugikorrean bai. Bueno, bintzat, zuk esan bezala ez, Urumean, eta bueno, gero badaude klub batzuk ere, hori jo bezalako kluba apustu Hondarribin, hori da, apustu egiten dutela, igual untzi hauetan ibili beharrean, aulki mugikorrean ibiltzeko, eta bai. Bueno, bigarren txapelketa jokatzearen dugu, lau batelak pixkanaka jartzen hasia dira, infantile mutilak, guztira neskak bezala, 1000 metro egingo dituzte, ziaboga bat eta bi luzeko lana egingo dutenak. Lehen kale hortatikan Tolosaldeako ontzia dugu, batela, bigarren kaletik etxeko batela, San Juan, Orio eta Zarautza. Zarautza laugarren kaletik eta Zarautza dugu favorito, esango nuke, nabarmen ere, infantil mailan, bi batelekin aritu izan da zean ligaskan, bi batelak izan dira nagusi, dominante, eta hor ditugu ere, hasiera baten favorito nagusi bezala jarri ditzazkegu, hain zuzen ere, Zarauzko batela laugarren kale hortatik. Adi, bandera txuria hemen lehorretik, eta hasia da. Beraz,
Gipuzkoako infantil mailako mutikoen txapelketa, eta nola estu, eta izugarrizko lana egiten, eta gogor emanez, lau batelak, eta 3 eta 4 kalea hasiera oso fuerte izan dutena 20 segundua pasa dia, eta zarauztarrak eta oriotarra nabarmen hasiera honetan anitze, 3 eta 4 kaleak gogor atea die. Bai, bueno, esan bezala zarautzeko 2 batelak liga guztian zehar aurretikan izan dira, diferentzi nahikoekin, eta bueno, badirudi gaur ere ez dela zalantza asko egongo, ez? Oriokoak ere atzian izan dituzte, baina denborara ere, orduan bueno. Gaur badirudi nahiko erabakia ez bada sorpresa handirik gertatzen, nahiko erabakita dagoela final hau. Bueno, egia esan Oriok uste ez duela parte hartu ligan, eta bueno, atzo saikatu zan gaurko final ontarako, pixkate 9 segundu atea zizkion, nabarmen atzean gelditu zen Orioko batela, baina gaurkoan ematen du txapeketa jokatzen ari dela, eta zarauztarrei ez dietela gauzako errez jarri nahi. Leia politia, Bai, hori da, eta ala izan behar da, ez? Hoxe, eutxin behar diote, eta bueno, ez utzi aldeiten, eta bueno, ea zer da, kauziago gaurtan. Badirudi ez dula gehiegi atea zarautzeko hori bueno, hori indikan bizirik egon daitekela. Bai, nik esan nuke bateko alde izango da une honetan, pixka zertxoek gehiago, zarauztarren alde, 4. kale hortatik, hor ikusi ditugun bezala, eta arraunian fine, zarauztarrak. Bai, txukun. 2 minutura ja pasatxo, eta ziaboga bertan dutelarik, hor irudi politia hor zarauztarrenak, hor doaz, ziaboga matea zarauztarrak, ordoaz adi, zarauztarrak junitzae, ja zarautz, ja baitare oriotarrei, junitzae, haizeak ere eragina, eta kostatata zuzentzen oriotarrei, ziaboga eman ondoren 3. postuan lehen kale hortatikan datozti, hain zen Tolosaldeako batelat, eta eman dute ja ziaboga, eta 2. kale hortatik junintzaio San Juani etxeko batela junintzaio, eta gogor eta nola, eta dira zarauztarrak ziaboga hortatik, ze arazoak, ziaboga emateko. Bai, ez dakit, haizea izango ote den, baina ikusten nahi geha denei ere pixka juten nahi zaiela, eta ez dakit, hemen digan ez ditugu balizak ikusten, baina ez dakit, haize gehiago jokoteun edo. Gia esan mutrikoaren neskak, eman duten ziaboga perfektua izan da, neskak, infantil mailan, eta aldiz hemen lau untzi hauei, 4 batelei arazoak izan dituzte ziaboga emateko orduan, ez dakit haizea pixka goruz dijoan, hodi batzuk ikuste ditugu, gutxi batzuk, gure gainean txapel modugan eharki da, hor, ea mantetzen duten, eta hor urrunean pixkate urdin ere, gutxi baina zehotzea ikusten dugu. Argi dago zarauztarra 4. kale hortatikan erritmoa baretu dutela, eta bere martxan, jarri dute bere martxan, eta hor doaz, beren lana egiten. Nik uste nahiko seguru ikusten dutela, eta estropada kontrolpean daukatela, ez? Ja, hauei bakite, gelditzen zaiela bukararaino iristia, ez dutela ere gehiegi iztutu beharko, ez dira ere lasaitu beharko, baino nahiko argi doazela aurretikan. Hor ikuste ditugu hain zen ziabogako denborak, eta zarauzek ataizkio 3 segundu ataizkio hori, 2 segundu bezan da hori, eta 2:15 dindako denbora, 2:17 Oriok, Tolosaldea 2:22 eta 2:28 San Juanek indako denbora hor ziabogotan. Bukaera ditugu jada, azkeneko txampan sartzear, zarauztarra nabarmen txapeldunak izango ditugu. Zarauztarrak ez da inungo sorpresarik izan, berain nagusi izan baidia denboraldi osoan ligan barruan, eta gaur ere txapeldunak izango ditugu. Bukatzear kostata pixkatere, baina bukatzear ditugu. Eta txala beraintza, Gipuzkoako txapelduna zarauztarrak. Ordoaz, zarautze. Segin izango du berain denbora, adior ditugu oriotarrak,
Oriotarrak bigarren postuan, argita nabarmen ja bigarren Orio, Tolosaldea izango da lehen kale hortatikan sartuko dana hirugarren postuan, eta, bueno, laugarren postuan etxeko batela San Juan darrak izango ditugu. Ordoa, beren lana egitea, eta bukatzear Tolosaldeak, Ordoa, ja Tolosaldea, eta San Juan darra kostata baina bukatu gaute. Bukatzear ere, etxeko batela, azkeneko txampan, eta azkeneko sufritzen nahi die, eta nola gaina kostata baina ere Ordoaz, eta mugatzear San Juan darrak. Animoak ere bai, hemen bertatikan, jendearen animoak ere, beraientzat, dagoaren postu hortan, ja San Juan. Beraz, jada bukatu dute lana, eta inungo sorpresari gabe. Lehia politxe izan dugu, hasieran, baina gero zeabogatik irten, eta bum, junin da zautza, errez gaina. Bi segunduk alda izan dugu zeabogan, eta bueltako luze hontan, izugarrizko aldea eta bai, elmugan 10 bat segunduko difentzia olateako zion, zarautzeko hori horiok lehenengo luzea utzi du, baino hori, ziaboga eman, eta zarauztarrek ez dute barkatu, martxa, eta hori, lasai bukatu dute, hori, seguru. Seguru, eta, inungo sorpresari engabe, Oriotarreke, hor estutu nahian izan dira hasierako txampan, eta esan genezake ziabogaraino. Ziabogan ere nahiko ziaboga kaskarra eman dute, Oriotarrek, eta hor ja alde ata dute, hain zene Zarauztarrak, eta, errez, inungo sorpresari engabe, beraiek izan dira nabarmen. Hor ikusten ditugu ziaboga nola juntzaio, hain zuen ziaboga Orioko batelari, baita ez Zarauztarre, baina Orio nabarmen juntzaio, hor ziaboga, eta irtera izugarria izan da, ziabogatik indako irtera izugarria izan da Zarauzek jarrin duen beste martxa hori, eta argi dago egin duen lana nabarmena izan dela. Segidan izango ditugu denbora ofizialak, kontutan hartu nesken mailan mutrikubek indako denbora 5:03 izan dela azkenean, beraiek indako lana nesken mailan, eta guain mutilen mailan segidan izango ditugu denbora ofizial horiek, izan dien denbora ofizialak infantil mutikoen mailan. Ondoren jokatuko den promisak mailan neskak izango ditugu, baina irtera gaina ziaboa puntutik izango da, handikan 1500 metrotako lana izango dute promesakoak, guztira egingo behar duten lana 2 ziaboga eta 3 luzetakoa izango da, eta beraien irtera puntua hain zen ere, hori, genion bezala, ziabogetateko puntu hortatik izango da beraiek ingo duten irtera puntua. Promesa mailan, bai neskak eta baitare mutilak. Segidan izango ditugu denbora ofizial horiek, eta bitartean, pixkan hor ditugu, beraz, behin betiko denborak, 4:18:08, Zarautzek egin duenen denbora, 10 segundu gehiago Oriok egindako denbora 3. postu horretan, 4. postuan Tolosa aldeak, 5:11:24, eta ia minutu bateko aldea taio, ez da minutu batea itxi, baina ia San Juanek 3. postu horretan, 5:40:17. Hau esek denbora, kuriosoa, mutrikuaren neskak txapeldur ordeak izango nintzateke, txapelketa honetan. Bai, alaxe da. Bai, azken finen, hori positiboa da, ez? Azkenian ez olako galdiak gotia maila hauetan, eta hori, batetik bestea 4 bat segundu, ez? Txapeldunek, hori da. mutiletako txapeldunek, nesken txapeldunei 4 segundu, hoxe. Politxa, denboak edenak ere antzekuak izatean. Bai. Alaxe, beraz, jada jokatu da infantile maila, eta genionen bezala promesa mailako txapeketa, minutu eskas barru, 4 minutu barru hasiera emango zaio, 11 eta 10, beraz, etenaldi txiki bate egingo dugu, eta segidan bueltatuko gara.
La imagen de la bandera azul conmigo. Un colorito debajo de la pantalla. Pasaian jarraitzen dugu, jokatu da jada infantil mailako txapelketa, txapelduna nesken mailan Mutriku, gizonezkoetan Zarautz, Tolosaldeari eman diote nesken ziabogarik onena, eta mutikoetan Zarauztarrai eman diote ziabogarik onena. Bueno, horiek izan dira beste saritua. Ez bakarrik, lehen bigarren eta hirugarren beste sari batzuk badaude eta ziaboga onenak hauexek izan dira. Bueno, urrengo estropada, promesa mailako neskak izango ditugu, federazioko ferakuntza trofeoa. Hor, pixkanaka ikusten hasia gara kokatzen hasia diala, obadi joaztela, beraien estatxa hartzea. Lehen kaletik Orio izango dugu, bigarren kaletik San Pedro, hirugarren kaletik Ibaika, eta laugarren kaletik Mutriku. Hauexek izango dira, beraz, lau parte hartuko duten lau untziak, eta egia zain anitze arraunean hasi, olako aizeakin, eta hasiera gogorra egi ezalda horrako hasiera izatea. Aizeak eragina kontra dute aizea, eta horrek ere bere eragin izango, oantxe kontatuko dugu asuntua, goazen irtera ikustea, zeren da, jada pixkanaka kokatzen hasia baitia lau batelak. Argi beraz, epailea jaunai, hor uretan dagoen bi epaila ditugu, bata zuzentzen ari dana, lau batera zuzentzen irtera puntu hortan, 1500 metro, biziaboga, iruluze, jokatuko dienak, eta argi, beraz, segidan hor izango dituguta, kostatzen hasi da, kostatzen ari zaio esan da, lau batelai batez ere erdian dauden bi untzi hori, bai bigarren kaletituan San Pedro eta baita ere Ibaikari. Baita ere hori jogain batela junitzea pixkat, atzeratu nintzaio, bai, arazoak. Bai, hoxe, aizea aruka eta holakotan asko itxoitia ez da komen izaten, lehen bailen lauak parean jartzea dituzten eta hoxe, behan du baino lehen bota ze azkenen demo aurrea di joan enean gehiago liatzen jungoia, eta bueno, bandera txuria... Hasia da, bandera txuria ez da barekoa izan irtera,
ez da gize gertatuan, ez da balekoa izan, hor ikusten dugun bezala epaileak bandera gorri atera du, eta esan ez astinduz gainea, ez duela balekoa, beraz, ez da gutze gertatu dan, irtera hortan, baten bat lehenago atera da, Ez naiz konturatu, Bai, ikusi badu, bai irte iruditu hori. zaidala ez diala oso parean, baina, bueno, epaiek bandera txuria atera dute, orduan baimena eman dute aleia, ba hori, ez dakit, ez naiz konturatu. Bueno, a ber, irtera ezan izan dan, ia esan ez zen kokatuta, atze xamar ikuste. Naiz eta bandera txuria, atea, ez dakit ba. Nik lagarren kalea igualena batea da, ikus dezagun. Vale, laugarren kalean, hor ikusten dugun mutrikuko ontzia, lehenago atea zaigu. Ba, garo, lehenago atea, baina egia esan nun zeuden kokatuta, erdiko batelak ez zeuden ongi kokatuta. Nire ustez kokapen oso eskasa, bai. Horri guzti zen popak boietatik atzera zeudela, eta bai, nire ez gustatu irtera bintzan nola eman duten, ba hori ez zitut ikusi untziak parean. Ez zauden lerrokatuta. Ez hori da. Ez zauden lerrokatuta, erdiko ontziak bai hain zen ere San Pedro eta Eibaika ez zauden kokatuta, eta nik ez dakit mutriku hasiera hori izan da, lehena estatxa eta bota duen, ala ez, nik dudoi dakat. Gehiago izan da lerrokapena, estatxaen asunta baino gehiago. Bai, nik uste gaina azkarri nahi izan dutela, ba hori ez, esaten nahi ginen horregatik, ez? Bandera txuria, ja, oaingoan ikus ezagun, balekoa izanen dan ala ez, ematen du, baietz, balekoa izan daitekela, 20 segundoak pasatzen dianean, hasia da beraz federazio trofeoa, promesa mailako federazio trofeoa, neskak arraunean ditugu, lehen kaletik Orillo, bigarren kaletik San Pedro, hirugarren kaletik Ibaika, eta laugarren kaletatik Mutriku. Bueno, estropada jokoan, 20 segundoa pasadia, eta genion bezala hasiera hau. Haizea kontra. Gogor ematen diozu, dena ematen hasiera hortan, parada erritmoa handia izanen da. Gogor xamarra zalda. Bai, eta gaina, ba hori ez, lehenengo arraunkak beti izaten dira palada altuetan, eta gero haize honekin palada hori lasaitzea eta luzatzea eta asentatze hori, ba zaila da, ez? Eskatzeu buru asko, eta bueno, ba hori, ero-eron junezkeo, haizearen aurka ez baduzu ondo luzatzen eta ez baduzu ondo asentatzen palada hori, ba zaila da abiadura hartzia, eta horre hongo da gakoa, ez? Ba hori, lasaitasunakin hartzea eta bi luze dituzte haizearen aurka, orduan ba hor buruarekin jokatzea. Buruarekin jokatu beharran beraz, eta hor ikusten dugu erdiko bi batelak, bai Ibaika eta baitare San Pedro, pixkate aurreratuak ikusten entugularik, atzean gelditu dena, behintzat gure puntu ontatik ikusten garena, oriotarrak ditugu, baina Ibaika eta San Pedro, bueno, baleia polita, hor, bien artekoa, erdiko bi kale horietan doazenak. Bai. Ondo, hori, estropadak eukidezan emozio pixka bat, ez? Baitare mutrikoarrak ere, nahiko naba gertu. Ez diote utzi nahi estropadari juten, hemen hiru luze dia, luze xeo da, eta garrantzitsua da hasieratik eustea, ez dakizulako, hori, zer gertatu daiteken, biziaboga dituzte ere, beti ere zailtasun gehiago, ez? Hala da, eta Ibaikakoak hor hirugarren kale hortatik, bateko aldea atatzen dizkete bai San Pedro eta baitaren Mutrikuri, eta lehen kale hortatik Orillo pixkata atzatu dena. Adi, zerren eta Ibaika jada ziaboga ematear da. Ordua Ibaika bere lana egiten, Ibaika, txukuna, hartze San Pedro, haze ziaboga. Ordua, Mutriko ere ziaboga politia, junintzai hori, ziaboga hori, noa juntzeaten, eskak, bueltan oriotarrak laugarren postu hortan, baina haze ziaboga eman duen San Pedro, bixi, eta azkar, eta ziaboga hortatik,
gerturatu intzaio, nire ustetan pixkate Ibaikari. Ibaikak hor 3 segunduko aldea gutxi gora bera ateratzen zizkion Ziabogan, eta igual agian Ziaboga hoi eman ondoren pixka gerturatu intzaio. Bai, nahi iruditu zait segundu atera diela, ba hori, ondo afinatu du Ziabogari eta gertu atea zaizkie. Oain aizian alde eta ea nola... Noa moldatzen dira naize alde, eta geroan, Ziabogan ikusiko du. Aize alde, ia Ziaboga nola maten den. Oain arte ikusi ditugunak, arazoak izan bai dituzte infantil mailan, jurin zaizkie batela, aize alde izan dutenean, baina kurioso izan da, eta segurtasuna eman dute, bintzat, bai Ibaikako eta baitare San Pedroko lemazainak lehenengo Ziaboga hontan. Bai, ikusi da, hori, ondo neurtu dituztela, ze askotan ere gertatzen da, hoxe ez, justu narrapatu nahi izatea eta haizeak barrutik botatzea, ez? Ikusi da horiok aseguratu nahi izan dula. Horritu Ziabogako denborak, genionen bezala, Ibaikak 2:39 segundu batera San Pedro, 2:40, 2:45 Mutriku eta 2:47 horiok egindako denbora. Hori Ziabogan irteran, gerturatu intzaio pixka San Pedro, eta guain ikusiko dugu, bigarren Ziaboga hontan, zer nolatan izango dugun lehi hori, estua, erdiko kaleak, kalea 3, Ibaika kalea 2, San Pedro, eta Ziabogarako oso metro gutxi geratzen zaizkietena, 2 batel haui aldea dute haizea, eta nola ikusten dituzu arraunean? Ondo, txukun, ikustea guaindikan, igual indarra guaindik bazkatela, azkeneko hortan, hoxe, oain ere beti haizian alde, beti eroso goiten da raunian, eta bizkarra bakarrik juteala esango genuke, ez? Ordoa, Ibaika, bigarren Ziabogaren bila, Ibaika, ordoa San Pedro, San Pedro, eta kostata, baina Ibaika hor atea da, baita ere San Pedro, eta Mutriku torien arteako lehia, hor da Mutriku, eta hori jo, junintzaia eta guain, gelditik, Mutrikuko batela, ezin arrankau, baina atea azkenian, baitare horiotarrak, eta Ziaboga honetan nola ikusi dituzu, nintze? Estu, Ibaika pare segundu aurretik, hori batel, irteran ikuste zen, batel erdi bateko difentzia zegoela, eta hori, oino izango da, berriz haizea aurka jarri zaie, eta ea luzea nola eramaten duten. Hori da, eta hemen ikusi ditugu, indarrak nola atozten bai bat eta bai enbesteak, estu lanean 2 ontziak, bai Ibaika eta baitare San Pedro, erritmo bixian 2 batelak, egia esan 2 segunduko bateko aldea honetan, zertxoak gehiago Ibaikaren alde, guaindikan estoparen muaren erdia gelditzen zaie, amaiererako, 2 batel hauei, eta aurretikan Ibaikako hain zen ere ontzia, aurretikan ikusten ditugularik horretakoak bereien lana txukun eginaz. 2 segundu kalde genion, eta alare San Pedro usten, Ikusten da, San Pedro usten, eta ez diotela aldeiten utzi nahi, burrukarako daude, eta badirudi paren jartzen nahi diala, ez dakagu oso perspektiba ona, baino pare-parean da biltza, osak, hemen beste minutu bateko lana hola izango dute, minutu hau nork hobeto kudeatu izango da kontua. Bigarren Ziabogako denbora hor ikusten dituzu, segundu bateko aldea, Ibaika eta San Pedro artekoa, Ibaikan alde, 5:15, 5:16 San Pedro, Mutriku 5:26, eta 3 segundu gehiago horiok egin duna, 5:29. Eta federazio trofeorako, hor da bereien lehian, Ibaika eta San Pedro, eta naiz eta San Pedro eutxi luze hontan, azkeneko parada hauetan, Ibaikakoa batela gehiago izaten ari da, eta ematen du beraie nabarmen irabaziko dutela federazio trofeoa. Ordoa, Ibaika jada azken txampan sartuta, San Pedro atzetik, eta 3. posturako lehia hortan Mutriku eta hori artean, hor bai ematen dut pixkate on daitekela. Bai Mutriku eta hori artean. Argi, Ordoa Ibaika, amaitzear
ja Ibaika, Ja, Ibaika. San Pedro, bi 3 segunduko aldea eta izkio azkenean Ibaikak San Pedrori eta 3. posturako Orio, 3. postuan, ja Orio eta lerrina mutrikoarrak, lerrinak bukatzear ordoa zipristin guztiagateaz ja mutriku. Kostata egia esan ere neka bukatu dute. Arazon bat izan duten edo mutrikuarrek, ze hor 3. postundoan hori ez dakit ez dute duen lehenago bukatu. Arazotan bai. Arazoak ikusi dugu, baina arazoak denak izan dituzte eta arazo gutxiena nabarmen eta baziutena hor dituzte. Ikusten ditugu Ibaikako neskak, lerrinak, Federazio Trofeoko txapeldunak, beraiek beraz zorionak, beraientzako haze lana, egia esan haize honek ere ez du batere laguntzen, biluze haize kontra izatea, hori bere eragina izango du ere, gero uendala minutu gutxi jokatuko den Gipuzkoako txapelketa hontan. Eta oso polita izan da, borrokatua, bi luzeneko borrokatua, eta azkenean indar gehiago izan ditu Ibaikak San Pedro baino, eta beraienek irabazi dute azkenean Federazio Trofeoa. Segidan izango ditugu denbora ofizialak, eta zein izanen da denborari Ibaikako egindako denborak egia esan txapeketarako ez dute balio, bakarrik Federazio Trofeorako. Naiz eta Ibaika denborarik horrena egin gaur promesa mailan, gero ez da txapelduna izango, naiz eta estropada irabazi eta denborarik horrena horor hartuta. Baizik eta txapeketako 4 ontziak eskasetan jokatuko dutena, horiek jokatuko dute txapeketarako. Hor ditugu denborak, egindako denbora Ibaikak 8:02:56, ia 3 segundura San Pedro, 8:05:25, 8:18:26 Orio 3. postuan, eta Mutriku 8:28:18, pentsatzen zuen 10 segundu eta izkio Orio Mutrikuri, eta Ziabogan Mutriku 3 segundu eta zizkion hain zen ere Oriori, beraz 13 segundu askotxo luzea batean atazea. Bai, eta hori, nik uste ja lehertuta mutrikuarrak eta Oriotarreko hain dibazuten hor azkeneko bala bat erretzeko, eta hoxe, haizearen aurka potxe egin dute gaixuek, eta ikusi da nora iritsi dian bai. Halaxe da, eta haize honek ere freskotasun pixkat ere ekartzen du, barazpara ere, txamarra ere arki lotuta ditugu. Bueno, Gipuzkoako txapeketa jokatuko da une batetik bestera. Hor ditugu 4 batera prestatzen hasia direnak, lehen kaletik Tolosaldea, 2. San Juan, 3. kaletik Zumaia eta 4. kaletik Hernani. Lehen kale hortatikan Tolosaldea favorito izan daiteke, beraiek irabazi dute Gipuzkoako Liga, eta lauak hor kokatzen ditugularik 3. kaletik Zumaia hor arazen bat, hori jada nik lauak, Tolosaldea guen dikan ez da guztiz kokatzear ditugu. Argi, bandera txuria, argi, ja! Hasiera matzaio, bandera bai jetxi, eta lo hartu ere bai, launtzia gor, estuta gelditu baitia, launtziak inorgetzuen estatxa utzi nahi. Hoi iritu zen nahi behintzat, hasiera honetan zen da, bandera jetxi da, eta hor segundu bat lauak estatxa bandikan bazpare hartuta. Bazpare, ikusita aurrekoan gertatu dena, hauek ere ez zuten nahiko eman. Ez, eta hoi segunda pasadia baleko estropadan dugu, txapeketako estropada, gogoratu zangu lehen kaletik Tolosaldea, 2. kaletik San Juan, 3. kaletik Zumaia eta 4. kaletik Hernani, eta berriro erdiko kaleak indarra eta etxekoak San Juan darrak, 2. kale hortatik hasiera eman dioten estropadari. Bai, fuerte atea dira eta irabazteko gozez. Hala da, favoritoa lehen kale hortatikan pixka gelditu izan dira, baina netzako kurioso izan da hasiera baleko eman eta pixka kosta intzaie 4 ontziei atatzea. Promesa mailako 4 ontzia hauei.
Eta hor ondoa, bigarren kale hortatik ematen duenez San Juanen nagusitasuna, haizea nabarmen jotzen ari da, baita hirugarren kale hortatik gertu xamarre ikusten ari garit Zumaiarrak eta baita Tolosaldea eta laugarren kale hortatik pixka gelditu dana hain zuzen ere Hernaniarrak ditugu, baina bueno, ordoa, guain Tolosaldea ere favorituak genionen bezala, bereik irazi baitute Gipuzkoako Liga. Ordoa ze lehen kale hortatik hasiera nahiko kaskarra izan dute eta pixkanaka goruntzen doaz beraien lan horretan. Bai, hori, esan dezuna, ataskatu gehatu dia denak nik uste pixka blokeatuk eta badirudi, bueno, haidiala estropadan sartzen, pixka kostata, baina hemen datoz pare-paren, Tolosa pixkatxo bat atzean gelditu ote den, oantxe ikusiko deu, Ziabogan sartzeko minutu erdi baino gutxio gelditze zaie eta bai ikusten da Tolosaldea pixka bat atzea gelditu dela. Hala da, eta bigarren kale hortatik San Juandarrak ematen du 3 tostako aldean dutela, eta baita ere hirugarren kale hortatik sartzen ari dena eta indarrean hain zuzen ere Zumaia eta San Juanen borroka, Ziaboga hortarako. Ordoa San Juan, Ziaboga maten, Ziabogan ja San Juan, ja Tolosaldea, ja Zumaia eta ja Hernani. Eman dute ja Ziaboga kostata, guain Hernaniarrak irtetzen laugarren kale hortatik eta lehen kale hortatik Tolosaldea, Ziaboga fin eta gertu datu intzaio San Juani. Bai, oso finatea dira eta ikustea bai ez dutela galtzeko aukera utzi nahi eta pare-paren biak. Pare-paren bi untziak, bai Tolosaldea eta baita San Juan, Zumaia pixka gelditu inda, eta Ziabogan gelditu dana, zeharo izan da hain zen ere Hernaniko ontzia. Laugarren kale hortatik, beraz, borroka, leia, estua, lehen kalea eta bigarren kalen artean une honetan Tolosaldea eta San Juan etxeko batela, eharki zautzen du estropa ere hau, pentsatzen dut eta ez du ematen alderi da honik kale batetik bestera, ez da? Ez, bueno, hemen... Neko normala, aizeak aire pixkat igual. Baina aizea laukaleetan babesa bilatzeko ere nik uste toki gutxi dagoela eta bai, laukaleak paretxu, Paretxu txamarra, beraz ez du ematen alde handirik honik kale batetik bestera. Eta horre, arraunian ikusten ditugunak Tolosaldeako neskak beraien lan egiten lehen kale horretatik eta guain atzea alde dutela, baita ere hor animoak ere, publikoaren animoak lau untzierentzat. Segidan izango ditugu horre bigarren Ziaboga hortan, eta San Juan eta horre, oso politia horre lehen mazainan nola behiratu duen ez da, nun daude Tolosaldeako kontrolatzen, irudi politia izan da. Hor San Juaneko neskak Ziaboga emateko orduan. Ziaboga kausek izan diara, San Juan denbora 2:11, 2:12 denbora berdina eman diote baita Tolosaldea eta baitare Zumaiari eta 2:16 hain zuzen Hernani segundu bateko aldea hor Ziabogan emateko orduan, irteeran Zumaia pixka gelditu intzaigu, baina nik urezagun. Segidan hor Ziaboga, bigarren Ziabogaren bilan baditugu, jada horre ontzia eta San Juan mantentzen da. Bigarren kale hortatik lehen postu hortan, hor da, ja San Juan, ja Tolosaldea, pixka juntzaile bai bat eta bai bestari, eharra Zumaiak eman duen Ziaboga gelditu intzaio hor pixkat ontzia eta laugarren kale hortatik Hernani Ziaboga maten, jada Hernanik eman duen Ziaboga. Pixkat juntzaien, bai Tolosaldea eta baitare San Juani Ziaboga hontan. Bai, bueno, aurretik ere aipatu deguna, haizeak bultzaiten die pixkat eta Mariare hilotzen usteta idala, eta hor pixkat igual indarrak areak abialtzeie eta hori, denak lezo aldea. Lezo aldea. Alaxe da, dena pixkat lezo aldea, eta lezo aldetik eta jotak dena ematen etxeko batela San Juan darrak leia horretan, Tolosaldearekiko duen leia horretan, nahiko denboraldi parekatzua indute bai batak eta besteak eta ematen duenez erdiko kale hortatikan gehiago eta astintzen nahi dela San Juan.
Naiz eta, adibidez, Tolosaldeak hartuen norabidean, oso bazterrea, oso Bai, nik San uste Juan aldea. pixkat babesa bilatu nahi izan dula, ez, haize hori pixkat saiestu zezaken, ez dakit estrategia ondo ateako zaion, baina, bueno, ez du oingoz behintzat estropada galdu, San Juanek aurria markatzeu, baina Tolosa berta dauka. Gertu dago Tolosa, aldor ditugu bigarren itziabokako denborak, San Juanen 4:48, 2 segundura Tolosaldea 5 minutu eginez, 5:02 Zumaiak eta 5:07 Hernanik egin duen denbora. Egia esan, 9 segundan 4 batelak egotea, kontutan hartzekoa dala, lehian daudela. Bai, azkenian, ligan ere hor lehia estua izan dutez, batia mata aurretik bestia, hortxe ibilidia parean, inork ez du besteen gainetikan diferentzia handia markatu, eta, gaur horren adibidea argia da, ez? Atzo ere, Liga Tolosaldeak irabazizun, baina, gaur San Juanari da markatzen aurretik, atzo uste estropada ere San Juanek irabazizula, denak pare-paren eta leian. Leian ditugu, azken txampan sartzear, bin batela Tolosaldea eta San Juan. San Juanen bigarren kaletik ematen du nagusi, lehen postu horretan, baina estua leia, azkenean bateko alde ateratzen dio San Juanek Tolosaldeari, San Juanen bigarren kale hortatikan txapelduna izango dugu, ordoa, etxeko batela, San Juan, txapeldun, Tolosaldea, beraz, San Juan txapeldun, bigarren postuan Tolosaldea eta Zumaia ikostatzen aizaio bukatzea, Zumaia eta Hernaniri, ordoa Zumaia, Brontzezko domina lortuko du, Zumaia, eta azkeneko txampan eta sartzear, Hernani, beraz, bukatu zaigu emakumezkoen promesa mailako txapelketa, eta irabazlea San Juan izan da, San Juan darren lana izugarria, eta azkeneko luzea ere, 2 segunduko altzea baldima zegoen ziabogan, bukaran 3 segundura ere pixka gixioa atera dio nire ustetan San Juan Tolosaldeari, eta egin duen maniobra hori, Tolosaldeari egia esan, ez daki murriztu aldea? Ez, askotan ere pixka bat babesa bilatzagatik metro gehiago egiten ditugu, eta oaingoan, ez zaie uste bezala atera, ez? Baina, oso politia junda estropada, hori, denbo zintarteak oso txikiak izan dira, eta, Zumaiarrek ere ospatu dute atzo dominari gabe gelditu ziren azkenian, eta gaur lortu dute 3. postu hori, eta pozik ziala ikusi da. Eta zuren eskanoa ikusituzu? Pentsatzen penak ineongo diala, liga guztian horri bilidia, ez? Gaur irabazi, urruna 2, urruna 6, atzo azkenen ere behaiek bere domina ukizuten, pena gaur ezin izan dutela dominarik irabazi, urrengo astean jumarko dia dominaren baten bila. Legution, jogatuko da datorren asteburu nahi zen ere Euskadiko batel txapelketa. Bertan ere izango gara, Legution. Bukatu dugu, promesa mailako nesken txapelketa, eta zorionak, hain zen ere etxeko batelari San Juaneri, egindako lana handia izan bai da, eta denborak hauexek izan dira, San Juanen denbora, 7:37, eta 74, San Juanek egin duen denbora. Tolosaldearen denbora segundu bat gehiago, 7:18, 84, 7:52, 85 Zumaia, eta 7:18, 78 Hernani. Beraz, azkena, segundu bat luze, ateion denbora San Juanek Tolosaldeari, ematen zuen gehiago izan da, baina ez, segundu bat luze, eta egia esan luze egin zaiona, 3. luze hau, gehen bat Zumaia herri izan da. Lan txokuna, lan politxa, lan handia, eta, 4 batelak 8 minutuetatik jetxi diela, kontutan hartzeko denborak bai. Bai, oso denbora honak, eta aurreko txandakoekin alderatuta, denbora hobeak izan dira baitari, baikak 8 eta 2 segundu markatu du, eta oso denbora honak. Alare ikusi berdeu, atzoko denborekin, ez dakit, atzoko denboren parean ibilidia, bai.
Alaxe da, atzoko demoren parian ibili da, beraz gaurkoan lan, eta atzokoan segurunan gaurkoa ez duten izango? Ez dut uste ez. Ez da? Ez. Beraz, gaurkoan lana asko gehiago einbarregoa izan dute neskak gaurko hontan. Bueno, urrengo jokatuko den estropada, 3 ontzi izango ditugu. Gizonezkoen promesa mailako federakuntza trofeoa jokatuko dena. Eta bertan, 3 ontzik pixkanaka prestatzen hasiko direna. Segundu bat eta 10 eunen ataizkiona azkenean San Juanek Tolosaldea ari eta kontutan hartzekoa. Bueno, federazio trofeoa jokatuko da, mutikoen hain zuzen ere aukera izango dugu, ni hor 2 batel ikusten ditut, eta 3 zeuden iragarrita, pentsatzen dut 3. azalduko zaigula, Ilunbe ez dut hor guendikan ikusten, baina bai Getaria eta baitare Orio bertan ikusten ditugularik. Espero eguzagun, lehen azaltzea ere Trintxerpeko batela, Ilunbeko batela. Hasiera guendikan minutu batzuk falta zaie, hasiera mateko, hain zuzen ere estropadari. Hor ditugu beraz, epailea behintzat hor bertan ditugularik, eta ontziak prestatu nahian 3 minutu barru hasiera emango zaio txapelketari. Batez ere, barkatu, federazio trofeoari, promesas, mutilak, estropada izango dugu. Bueno, goiza Antoanen bezala, normaltasunez, esan dezakegu kirolarloan mandako emaitzak, hemen nahiz eta Tolosaldea favorito bezala jarri liga irabazi duelako, baina egia esanen denboraldi osoan estu bilidia bi ontziak. Eta hor ikusi dugu, azkenean aldean segundu batekoa izan dela. Baina bestetan mutrikuk eta zautzek irabaztea normaltasun osoz. Bai, azkenen hori, baina ikusten da, liga guztian zehar aldeak nabarmenak izan dianean, gero txapelketan sorpresa gutxi, baina promesan esketan esan deguna, ligan ere hortxe ibilidia burrukan gaur nik irabazi gaurzuk, eta azkenean Tolosaldeak irabazi du liga, baina gaur txapelketan ikuste hori irikia zegoela, ikusia zeon, igual pixka bat San Juan eta Tolosak beste gainetik markatzen zuten azken alditan, baina aukerak denentzako zeudela, eta hori da polita ere bai, ez? Hala da, eta ikusi dugun estropada nahiko polita izan delako, bai. Estua eta aldea, nahiko eskasa, lehenengoa eta bigarren artekoa. Minutu baino gutxio, estropadari hasiera emateko, federazio trofeari, hor ikusten ditugu Trintxerpekoak, Ilunbeko untzialen kale hortatik, Getariarrak bigarren kaletik eta 3. kaletik Oriotarrak kokatuta. Hasiera beraz, une batetik emango zaio, une batetik bestera. Epaileak ere prest eta lerrokatzen 3 untzi hori. Bandera txuria, adi, bandera txuria, eta ikus ezagun, ureko epaileak zer egiten duen. Ilunbe badoa pixkat, Junitzaio, bai. Junitzaio, beraz berriro ere lerrokatu beharko beraz untzi hori Trintxerpeko untzia Ilunbekoak. Bestalde Oriotarrak ere Junitzaio, Getariarrak kokatuta. Behin hola hasten dianean, bati juten zaio, besteari juten zaio, ez dakite oso ondo zer egin, geldik ikuste ditugu Trintxerpeko mutilak, hor behar dute, pixkat eman behar diote. Haizeak bestela goraino bialduko ditu. Adi, bandera txuria di, hasia da beraz federazio trofeoa, 3 untziak hor beraien lanean,
lehen kale hortatik Trintxerpe, bigarren kaletik Getaria, hirugarren kaletik Orio, ea 20 segunduak noiz egiten dian, eta ja, balekoa dugu, beraz, estropada 20 segunduak pasa dia, eta nahiko orekatuta, irtera honetan, hiru untziak, ez daki Oriotarra pixkat antxo aldea jundia, no? Laugarren kale hortarak egia jundia, ez? Ala, Mateu? Bai, zabaldu indiala, beste, ez? Horraldea hartu dute. Bai. Eta... Korrontea, igual pixka saiestu nahiko dute, otzakit. Zer ikusiko zuten, baina laugarren kale hortara pixka jundia, Oriotarrak hirugarren kale hortatik. Bueno, hasieran ikusten dugunez nahiko orekatuta, hiru untziek orekatuta, eta egia esan, pixkat hirugarren kaletik aldin zaigu Orio, baina guain pixkat zuzentzen hasia da, eta barru alderuntzen ematen du jotzen ari dela, bere kalea zuzendu nahian. Baitare nahiko babesa bila Trintxerpekoare, lehen kale hortatik ere. Ikusten da, bai, San Juan aldea hartu dula, denak, guain badirudi berriz aizea guain dikan pixka gehiago altxe dela, eta babes horren bila edo... Hiruak emate dute, ez da pixkate San Juan aldea jo dutela. Bai, ez dakit babeste oten duen, baino... Bueno, zegozen bila, jundia bintzat. Hori da. Txipirri bila ez bintzat, Aize kontra egiteatik, aize kontra baitute eta arazoak lehen luze hontan. Eta lehen ziabogara iristear, Oriotarrak egoen bai ikusten ditugula nabarmen hirugarren kale hortatik. Getariarrak bigarren kale hortatik bigarren postuan eta nahiko erabakita. Baina guaindikan estropa asko falta da, ez? Baina alare... Bai, lehenengo luzean ja... Izateko alde nabarmena, ez da? Bai, Ilunbe ligan ere talde apalenetariko bat izan da, eta ikusten da, ez? Ikus ezagun zernako ziaboga emanten duen Orio, ordoa, ziaboga matea, Oriotarra ja Orio, bigarren postuanen Getaria ja, eta Trintxerpe hirugarren postu hortan kostatzen aitzaie, ja Trintxerpe pixka gelditu intzaie batel hori, Oriotarri eta Getariarri pixka jun intzaie, baina nahiko ziaboga txukuna eman dutena etorkizuneko promesa mailako mutikoak federazio trofea jokatzen ari dira, ondoren Gipuzkoako txapelketa, eta segituan izango ditugu hiru untzi hauen ziaboga zer nabarmenik, hitze? Ez, hori nahiko garbi sartu dira ez, Oriotarrak aurretik, Getariarrak 4 segundura, eta Ilunbe 10 segundura gelditu da, ezer berezirik ez esateko. Ez dute hola ez nabarmenik, ez da utxik ez dute egin, eta nahiko ziaboga txukuna eman dutenak, hiru untzi hauek une honetan alde aizea dutelarik, hiru untziak eta horritugu ziaboetako denbora, genien bezala hori jokindako denbora, 3 segunduko aldea, 2:30, 2:33 Getariak, 2:41 segundura Trintxerpek egin duen lana. Beraz, gauzak argi eta garbi, emozio gutxiko estropada, Ala dirudi, batean ez zehose oso, ez? Zer ertatuko da? Arraunen bat hautsi edo... Bai, ez, baino hori jok nahiko markatu hautzi du estropada, eta hagoain ziaboga hontan, beste estropadetan gertatzen nahi da bezala, ez? Aber zemat zabaltzen dian, zemat apuratzeuten, haizeak, korronteak eraginiko ote duen ziabogotan, horrek baldintzatu dezake pixka bat estropada. Bestela gainontzian badirudi... Gehien bat ikustar txapeketako gero estropadako, zerronako baldintzetan estropada jokatuko duten, eta hori, ikus dezakegu zerronako ziaboga ematen dituzen, zen da aldeak hain nabarmena dira, eta Oriotarrek hain nagusi ditugularik hemen ziabogan ikusi beharko zerronako ziaboga ematen duten, eta, ea kontrolatzen duten ziabogari. Ikusten da, haizean dutela alde, eta nolari joan batel hori, eta guain esango nuke pixka bat izan indarra gora indula eta gehiago tiratzen dula. Ikusten da, ura ere ikusten da, gola gora tiratzen duen. Eta naiz da pixka jun bate hori? Baina oso ondo atera dira, oso ondo, eta denboa, oan Getariarri pixka gehiago kostatzen nahi zaie.
Bai, osea, aldeakin. Eta hoen trintxerpekoak ditugu, ziaboga emanez, itxia, nola ala, eta ziabogaia da eman da, azkeneko luzean sartuta, 3 ontziak, sartuta beraz, 0-3 eta Orio 4:53. 3 ontziak jada, 5 minututik jetxi da ziabogan Orio, eta guain kontra dutelarik aizea. A ber, ikus ezagun zer lana egiten duten, alare aldean nabarmenak endia, eta federazio trofeoa Orio aldea jongo dela ematen du. Arraunia nola ikustituzu? Hor ikusten ditugun imagin horretan, hor pixkate laugarrena getariarrek kostaitzen zaio pala pasatzea. Ikusten da, nik ezakito haizeak pixka bat galarazten ote dien edo trabandoaz. 4:53 ziagoako denbora, 10 segundu gehiago getariak indagoa, 5:03 hori lehenengo denbora, 4:53 eta 5:18 trintxerpek egin dakoa. Eta hemen Oriotarrak Arraunean, txukun ematen du sartzen nahi diala Arraunea, bigarren gorri pixka kostaintzaio Arraunea uretan sartzea, baina beraiek nabarmen eta nagusi ikusten ditugularik 3. luze hontan Oriotarrak. Hor, hemen nahiko txukun Arraunean, Bai. Arraunak earki sartua, zuretan, lan egiten, 4 arraunlariak eta baita ere Lemazaina bere lana egiten. Bai, gaur Lemazainak ere bere garrantzia izango du, baina arte esaten egian bezala iziak eta ze hauek, azkenen ziabogak ondo neurtu berdia eta gaur lan garrantzitsua dute, bai. Halaxe da, bukatzea ardue, Federakuntza Trofeoko lana Oriotarrak, azken txampan sartuak, Oriotarrak eta beraiek izango dute garaipena, hain zuzen ere, 3. kale hortan, adi Orio, ja Orio, 7:30 bukatutako denbora, ondoren Getaria sartuko dena helmugan, argi Getaria 2. kale hortatik, Getaria sartzear, ordoa, jan Getaria 7:58 eta ondoren sartuko dena hain zuzen ere trintxerpeko batela lehen kale hortatik. Nola dauden mutikoak, azel lan hain duten. Izugarria, Kristo meritua dute, bai batak eta bai besteak. Ordoaz, trintxerpekoak. Ja trintxerpe, 8 minututik luze jundia trintxerpeko batela. Beraz, Oriotarrak nagusi eta lehenengo arraularia, Oriotarrak lehenengo arraularia, lerrik ikusten dugu, Jesus. Atxatuko, alda mutikoa. Indarrak ondo xaututa. Gaurko egunetan ez da utzi behar, ezer, gerorako. Hala da, dena bar da. Hasieratik bukaeraino, eta horrek ez dugu ezer utzi ikusten dugunez. Bueno, oraingo estropada, txapelketa jokatuko dugu, eta uretako epailea badoa irtera puntu hortara. Beraz, minutu eskasen gutxi bat barru, hasiera emango zaio txapelketari. Beraz, argi beraz. Lehen txapelketa honetan parte hartuko duten untziak hauexek izango dira. Lehen kaletik San Pedro, 2. kaletik San Juan, 3. kaletik Zumaia, eta 4. kaletik Ibaika. San Pedro izan dugu nagusi, hain zuzen ere ligaskan, baina, gauza da ligaska da, eta beste gauz bat ikus dezagun. Hor da, sailkapena, beraz, Federazio Trofeko sailkapena, lehena Orio, 7:30-56, 2. Getaria, 7:58-56, eta 3. postuan trintxerpe, 8:17-31. Hau ese beraz egindako denbora ofizialak egindako lana Federazio Trofeoan. Eta
txapelketako genionen bezala, San Pedro tarrak agian favorito bezala jor ditzakegu, bereiki ligaxka irabazi bai dutelako, baina bueno, arraunean in behar da, lana in behar da, eta ikusi behar azkenean zeinek duen, onork duen hor indarra, aurrea atatzeko, estropada aurrea atatzeko. Bai, aurreko txandan aipatu duguna, ez, ligan ere Tolosaldea ibili da, Tolosaldeak irabazi du liga, baina bueno, gero txapelketan dena estropada batea jokatzen da, eta hoxe. Eta kaleak, bueno, ez dakit bat bere eraginak izan duten, Zarautze laugarren kaletik irabazi du, Mutriku hirugarren kaletik irabazi du, Oriok oain hain zuzen ere haizearen eragina, haizeak bere eragina izaten ari da, eta ematen du, haizek gehiago hendikan, Bai, ala dirudi hemen, banderei behina inez, aldiro, eta dirudi gehiago doala. San Juanek bigarren kaletik erabazi du, Zautzak laugarren kaletik, hirugarren kaletik Mutrikuk, oain Oriok hirugarren kaletik, beraz ez du ematen kaleaen eragina handirik dagoenik. Bueno, ordoaz, pixkanaka, kokatzen lau ontziak. Genionen bezala, lehen kaletik San Pedro, bigarren kaletik San Juan, hirugarren kaletik Zumaia, eta kokatzear dagona, eta une batetik bestera hor izango duguna, laugarren kale hortatikan Ibaika. A ver, San Pedro, Txoi! San Pedroko hemen elmuga puntotatik San Pedroko batera pasatzen dira eta gelditzeko eta xoa eguteko esaten die. Bueno, gukoa zen irtera puntura. Garrantzia horrek bai du, ez hemen elmuga puntuan gertatzen da. Argi, bandera txuria, argi, epailea, ja! Hasia da eta orain ere irutu zaik kostain zaiela ez da txaguztea. Ez dakit, haizeak igual geldituko ditu, ez dakit. Bueno, ea, 20 segunduko iristen denen, baleko izango dugu estropada, eta bitxi atera zaizkigu lau batelak San Pedro lehen kaletik, San Juanen bigarren kaletik, Zumaia hirugarren kaletik eta laugarren kaletik Ibaika, eta ematen duenez, babesan bila, San Pedro tarrak lehen kale ontatikan San Juan aldea nabarmen jo dutela. Bai, aurreko bi txandetan gertatu den bezala, ez, babes horren bila, ea guaingoan, San Pedrokoek. Zorte haute. Bueno, ikur ezagunea suerte duten ala ez, bereik egin duten maniobra hau, ezertarako balio duen ala ez, aurre hartzeko ala ez, baina San Juan darrak ere hor gertu ditugu, bigarren kale hortatikan, eta baitare, hirugarren kaletik joazten Zumaiarrak ere horren doa, egia esan nahiko parekatsua. Bai, badirudi baiki igual pixkatatzean gelditu dela, baina, bueno, lehenengo luzea da eta ez da aldea hundirik egongo nik uste Ziaboga artean. Ez du ematen behintzat, eta hori ematen eta nabarmen da, ez du. Talarri, lauak lehen postu horri bilaten dabiltza, lau ontzi horiek, nahiz eta genionen bezala laugarren kale hortatik Ibaika pixkat atzeratu ikusi. Bueno, ikusten da, lemazaina, makurri ina, eta aukera baldin badu ere, guaindiga makurrago. Bai, garrantzitsua da, haizea aurka dago hortan, lemazainak alik eta enbazu gutxina itea, ez? Eta hori, denak hortxe makurtuta ikuste ditugu. Denak hortxe makurtuta, eta guazen, Ziabogara lehen Ziabogortan lauak nahiko parekatxu, ematen du lauaren kartetik Ibaikak pixka konuz egin duela, San Juan pixkatatzen gelditu dela, eta nahiko orekatuta ikusten ditugu lau ontzia Ziaboga iristeko metro eskas batzuk gelditzen dira, eta hiru eta laugarren kalea Zumaia eta Ibaika ematen du aurretuta dabiltzala, hirugarren kale hortatik Zumaia, baita ere San Pedro sartzen ari da lehen kale hontatik ikur ezagun. Ordoa, Zumaia lanian, Zumaia ja San Pedro, ja, San Juan eta Ibaika. San Juanek ez, San Juanek gaizki hartu du Ziaboga. Atzera egin marko du eta berriz sartu. Araza joetxeko baterantzako txapeketako aukera guztiak juntzaizkizio ja San Juani, atzera bota eta berriro Ziaboga eman behar izango du San Juanek.
azepena hor leian zegoen San Juan, baina gaizki mandako Ziaboga, eta guain, hor ikusiko dugu zer gertatu zaion San Juani, bisi eman izan nahi du horre Ziaboga, eta... Bete-beten harrapatu du boia, eta... Erdi, haizeak barrualdea bota du, bai, pena, hori, denak pare-parentzi joazten, da nik uste, hori denak justu. Bai, eta beti nahi dezu, metroak ez galtzeko, justu nartu, eta batzutan ondo atatzen da, eta beste batzutan, zoritxarrez. Hori, azkarta bizi nahi izan dute eman Ziaboga, eta azkenean okerreko lan egin dute. Bete-betean eman diote Ziabogari eta. Bueno, San Juan txapelketatik esan dezagun kanpo galditu dala, eta txapelketan jokoan lehen kale hortatik San Pedro, 3. kaletik Zumaia eta 4. kaletik Ibaika ikusten ditugun bezala. Beraien borroka hortan Zumaiarrak lehen azaina behar ere makur egina, guain aizea alde dutelarik 3 untziak eta Zumaiarrak jotak fuego, ematen, Bai, eta San Pedro hori ez iote utzi nahi aldeiten, eta bueno, oso ondo, oso ondo ikusten da pare-paren. Horritu guztiagoko denborarik onena Zumaia 2:26 segundu bartera San Pedro A, 4 segundura Ibaika 2:30 eta 2:18 San Juan, genionen bezala bete-beten jo izan dio Ziabogari, eta ez du Ziaboga behar bezala buelta eman, eta atzeratu, eta berriro eman beharra izan du Ziaboga. Horritu, bigarret Ziabogaren bila, erratik joaztu bada, Zumaia eta San Pedro. Zumaia horretik eta irtera nor. Eman dute ja bieke, Ziaboga Ibaika, junintzaio horren. Hain zuzen pixkate Ziaboga hartan, ilauan kale, baina nola juntzaio gaina, sartu bai, baina irten... Nik esan nuke San Pedro pitxin bat aurretik atera dela, bai, hor branka markatu du aurretik, eta luze hontan erabakiko da, ikusi ditugu pare-parean. Bai, pare-parean, eta horle San Pedro tarrak hor ditugu leguain San Juan darren Ziaboga, beraientzako, ere denbora, zeindako lana hor, Ziaboga hortan, jakin daia txapelketako aukera guztia galduta dituzela, eta txapelketan, borrokan, leian, lehen kalea eta 3. kalea zeurrun dauden, bata bestaldetik eta ikusteko leia hoi ez du dikoazteia segundu berean bat eta bestea, eta San Perotak berriro ere San Juan alderuntz jo dute nabarmen. Bai, eta horre ibiliko dira elkar zaintzen, eta ja, 2 minutu baino gutxiagoko lana dute, eta guain bakoitzak hartzen duen estrategian arabera, hortxe, ikusiko da. Ikusiko dugu beraz ezen nolako estrategia egiten duten, bai bat eta beste ikusten ditu Zumaiarrak, horre, indarrak bete-betean dena ematen jakinda San Pedrotarrak lehen kale hortatik urruntan xamar ikusten dituztela, baina gertu daudela, eta borroka hortan Zumaiarrak eta San Juandarrak. Eharra irudi hau, nola ematen eman daitzan Zumaiarrak. Horritu Ziaboako denborak, 4:46 Zumaia, 4:7 segundu bateko aldea Ziaboga horretan, 4:13 Ibaikak eta 5:21 San Juanek egin duenen denbora hori Ziabogan, elmugan, nor? Oain ikusiko dugu. Segidan, bukatzear bai ditugu, bai bat eta bai bestea, bai Zumaia eta baita San Pedro. San Pedro, San Juan aldea nabarmen etorri da, lehen kale hortara nabarmen. Aizearen babesaren bila. Eta azken txampa ematen nahi dana Zumaia. Zumaia erditik. San Pedrontzako animoa San Pedrontza, animoa Zumaia rentzat. Ea, estu bai dator. Ikus dezagun, azken txampan sartuta San Pedro Zumaia, San Pedro, ja Zumaia. San Pedrontza beraz txapelketa. Eta guain Ibaikak bukatuko du bere lana. Hor dator Ibaika. Ibaika. Beragik bukatute eta txalo bero bat ere merezi dute, 4. postuan sartuko dien San Juandarrak. Arazoa izan dute bigarrenen lehenengo Ziaboga hortan.
bete-betean eman diote zeari, ziabogari, boiari eta berrio maniobra guztia egin behar izan dute. Hor datozti San Juan darrak, ja San Juan, San Pedro, irabazle lehen kale hortatik, nagusi beraz San Pedro tarrak gizonezkoen promesa txapelketa ontan. Ba, kontutan hartzekoa da, ez da, lehen kale hortatik nik uste irabazi duten txapelketan mintzat lehenengoak diala. Bai, bueno, uste dut, bakoitzak kale batetik irabazi dula, ez? Mutrikuk 3garrenetik, Zarautzu 4garrenetik, San Juan 2garrenetik eta San Pedro lehenengotik. Ba, bueno, gaur bintzat argi dago kaleek ez dutela baldintzatuko txapelketa hau. Ez du ematen mintzat. Ez du ematen, ez, oaingoz Ez du ematen. Bueno, hor ikusi egun bezala, bai Tolosaldean esketan eta baita ere San Pedro gain mutikoetan eraman dute bater hori oso San Juan aldea, ziaboga atea ondoren, bigarren ziaboga eman ondoren, nabarmen San Juan aldera. Eta hor ikusi dugu, agian babes horren bila, eta horregatik bat Tolosaldea hain gertu izan da, San Juan dendikan oso gertu izan da, bigarren postu hortan. Bueno, agian alde pixkat izan dezake lehen kale honek? Ba, bueno, ikus ezagun, beste txapeketak gutxi batzuk falta zizkigu, eta ikusiko dugu. Faltatzen zaizkigun txapeketan, izanen nesken eta gizonezkoen jubilin mailako txapeketa, eta gizonezko absolutoen txapeketak falta zizkigu. Hor ikus dezagun berriro, nola presioak zer, San Juanek eman dio bete-betean hor ziabogari eta hor izan du arazoa eta hor galdu ditu aukera guztiak txapeketa jokatzeko eta bueno, dominen bat hobeste irabazteko San Juanek hor galdu ditu, bertan zegoen, estropan sartuta zegoen, baina pena izan da ze hirubuntziak parean zentozen eta bazirudin estropada estu jungo zela hiruen artean eta pena izan da lehenengo ziabogatik. Zazpi hogeita bat, 3:31, San Pedro egindako denbora, 2 segundu gehiago Zumaia, 7:83, 7:40, Ibaikak eta 8:02, San Juane, 7:21, 2 segundu bat ateratzen zion ziabogan Zumaiak San Pedrori, eta azkenean 3 segundu luzea eta izkio, azkeneko zea luze hontan, horrek bere zeo zer esango du, San Juan aldea tortze honek, aizearen babes horrek bila. Bai, nik uste San Pedrok ziaboga oso eman dula, eta aipatu dugu ez, Zumaia sartu da aurretik, baina San Pedrok hor erakutsi du branka ateatzekoan, eta bai, babes horrek dirudi mesede egin diola. Ziaboga eta babesa nik esango nuke. Eman duen ziaboga eta babesa horrek eman dio azkenean txapelketa San Pedrori lan txukuna, lan osona egin dute San Pedrota. Beraz, beraientzako txapelketa, San Pedrontzat txapelketa izan dugu, hain zuzen. Eta, bueno, 4 txapelketa jokatu dira, 4 klub desberdin. Bai. Inork ez du errepikatu. Ondo, ez? Bueno, denentzako egon dadila pixka bat, eta ez, oso ondo, eta bueno, hor ikusten da ez, klub guztiek lan handia egiten dutela, eta denek zaintzen dutela arrobia, eta bueno, polita da ere ikustia aniztasun hori ez, eta ez nagusitasun batzuen aldetik. Bai, ala da, eta bueno, horrek esan edu, Gipuzkoako klubetan lan bikaina egiten ari dela, 4 txapeldun desberdinak izan ditugu eta horren ditugularik. Bueno, aldea genion bezala, 2 segundu eta 24 ata dizkio azkenean San Pedrok Zumaiari, Ibaikari ata diona 18 segundu eta 40 segundu San Juanik esan dakoari arabera. Eta kontutan artekoa, hori jo, Federazio Trofeoan, 3. denbora aldetikan 3. izango nintzateke. Baina, bueno, denborak ez dute kontuan hartzen. Bai, hori, hemen azkenian txandak agintzeu eta... Hori da. Bueno, hurrengo txanda, hurrengo estropada bezan da, gazteak izango ditugu, juvenil mailako, hain zuzen ere, neskak hemen jokatuko ditugu, bai Federazio Trofeoa, eta baitare txapelketa 3 untzi parte hartuko dutenak, guztira 2000 metro, hor ikusten duzuen bezala. 4 luze, 3 ziaboga, lana egingo dutenak, neskak.
eta mutilak bai juvenil mailan eta baita ere senior mailan egingo duten lana. Lehenengo txanda honetan, federazio trofeo hontan parte hartuko duten untziak, 4 minutu barrurla, hasiera emango zaiona, 3 untzi, lehen kaletik arituko hain zen ere zautza izango da, 2. kaletik San Pedro eta 3. kaletik Mutriku. Eta aldi txiki bat egongo dugu, eta segidan izango da estropada honekin. Salgo de barco, casi. Me voy arriba aquí. ¿Qué es la última regata, la de tu sobrino? La última, seguro. Segidan, juvenil mailai emango dio hasiera neskekin. Lehenengo federazio sarian, lehenengo kaletik Zarautz, 2. kaletik San Pedro, 3. kaletik Mutriku. Pasai Donibanen jarraitzenen dugu eta jada 4 txapelketa jokatuak izan dira, 3 gelditzen zaizkigu eta txapelketaz aparte baitare beste sari batzuk daude. Adibidez, ziabogarik onena eta promesa mailan, nesken mailan Tolosaldeak jasoko du saria eta gizonezkoetan, mutietan, Zumaiari emango zaio ziaboga onenako hain zen ere onenen saria. Bueno, oain arteko txapeldunak, Mutriku infantil nesketan, infantil mutiletan Zautza, promesa nesketan San Juan eta promesa mutikoetan San Pedro lau klub desberdin izan ditugu oain arte txapeldunak. Urrengoa emakumezkoen promesa emakumezkoen federazio trofeoa izan. Ja, hasia da, hain zuzen ere estropada, Azkar eta Bixi, 3 batelak horre lehen kaletik hain zuzen ere Zautza, 2. kaletik San Pedro eta 3. kaletik Mutriku. Dijoaztelarik, hasiera mantzaio beraz estropadari eta bandera txuriare gordere, balekoa dugu estropada, ez dago inungo arazorik, eta hor ditugu arraunian, genionen bezala kasu hontan 3 ziaboga 4 luzeko lana izango dute, hemendik aurrerako estropada guztik, emakumezko 2 estropada izango ditugu, federazio trofeoa
eta txapeketa, eta gero barkatu juvenil mailakoak, eta juvenil mailako mutilak txapeketa, eta gizonezko absolutuen txapeketa gelditzi zaizkigun 4 estropadak jokatuko direnak. Bueno, hor ditugu, arraunean nahiko orekatuta, 3 untzia, Zautza, San Pedro eta Mutriku. Pixkate gelditzen hasia dena gian 3. kale hortatikan Mutriku dugularik, haizea alde une honetan, eta horrek ere bere eragina izango du, bere abiaduran, bere lanan egiteko orduan desberdina da alde edo kontra izate aldea, hasieran. Oro har, baina hasieran Bai. Nik uste hasieran alde pixkatu beto izango dela, ez, erritmoak hartzeko eta sensazioak hartzeko, beti ere hobeto. Hain izango dute 2 alde eta bi aurka orduan, egia esan ere haizia denentzako dago, beraz alde hortatik ez dago eskusa hundirik, baina ni pertsonalki ere nahiago arrankatzia. Alde? Bai, alde, pixka bat arraunketan sartu eta erritmo egokiak hartzeko. Hala da, eta hortan dihoazten bereien erritmoa finkatu nahian, 3 untziak eta 2. kale hortatikan San Pedro ematen du pixkata horretuta atorrela, baina Zautza bai, argi, Zautza sartuko zegu lehenengo. Zautza Ziabogan, Zautza ja Zarauz, ja San Pedro eta ja 3. kale hortatikan hain zuzeren Mutrikuko ontzia eta niretzako 3etatik 3. izan da Ziabogarik onena manduna. Mutrikuak. Mutrikuarrak eman dute Ziaboganena, ze hor batian parian ikusi dira branka guztik, hori ez, beste pixkat juntzaie lezo aldera eta Mutrikuko oso fin eman du Ziabogari. Fin eman du Ziabogari eta bain ikusten dezagun, lehen kale hortatikan zer nolako ibilbidea hartzen duen hain zuzen ere Zautzek, ematen du San Juan aldea jo duela. San Juanek eta Mutriku naiz eta Ziabogan eman, gelditu inda pixkat eta 3. postu hortan gelditu zaigu Mutrikuarra. Beraz, lehia 2. eta lehen kalean dihoazten San Pedro eta Zarautza. Nola ikusten dituzu? Lehia hortan, San Pedro eta Zarautza. Emate du San Pedro pixkatere ere San Juan aldea jo duela, ez? Bai, badirudi denek bilatzeutela babesoi hemen San Juan alde honetan. Eta bai, nik uste txanda honetan behintzat dela nabarmenen ikusten den zea hori. Hor ditugu denbora berdina San Pedro eta Zarautzai, 2015, Mutrikuk 2016 3. postu horretan, segundu bateko aldea bakarrik, ondua horre Ziaboga hortan. Beraz, horre Ziabogan gertatuakoa, baina bain luze hontan, haizea kontra dutelarik, Ziaboga hontan, luze hontan, barkatu, gauzak ez du datozti ere, 3 untziak ez du datozti, ematen du horri bagian lehen kale hortatikan Zautza pixkate aurre hartua duela, eta San Pedro eusten aizaiola 2. kale hortatikan Zautzai. Zautza nabarmen San Juan aldetikan, 2. Ziabogaren bila. Mutriku gelditua ikusten dugu, 3. postu hortan, eta, jendea ikusten da, horre, jendea etorri da, giroa do, txapetarako. Bai. Holako egunetan eguraldi honakin, eta estropa garrantzitsuak, jendea mugitzen da bai. Arazo ematen du San Pedroko 4. arraunari horri, arrauna sartzeko orduan arazoitzen bat beste izan dula, baina ja berriro ere ritmo hartu du, eta ritmoan jarraitu nahian. Ordua, 2. Ziabogaren bila Zautza. San Pedro hori batel bat ateatzen dio. Nabarmen aurretikan Zautza, horre 2. Ziabogan, ordua, Ziaboga ematen, Zautza, txukun, lasai, ja Zautz, San Pedro 2. postuan, itxia, ongi, ja, eta harin emandako lana, sartzen nahi dana guain Mutriku dugu, pixka junintzaio, eta azken baita itxia, gelditu intzaio pixka batel hori, itxia emanduta. Aizai ateatzen. Bai, horri du ez da, oso itxe ematen bali mazu, aukera duzu, bai, bitxe ematen bali mazu, edo, gelditzea. Gero atea inbar da, eta, gaur esan dugu, lehemazainek lana garrantzitsua, ze hori ere
neurtu berda eta ez da erresa izaten. Ematen du bakarri lemazaile lana olatua daudenian, eta olago ez historia daudenian, bakarri deala garrantzitsua dutela lemazaile, baina amene, bai. Bai, argi dago, hemen olaturik eta ez dago, baino bueno, ziabogak ondo emateak ere ikusten ari gea bere garrantzia dula begira ze gertatu dan aurreko txandan, eta ziaboga txar batek kanpoan utzi zaitzake. Hala da. Horritugun denborak, zautzak egindako denbora, 5:06, 4 segundu gehiago San Pedroak, 5:10, 5:21 Mutrikuk egin duen denbora. Hau beraz, ziabogtako denborak, bigarren ziabogan, hirugarren ziabogaren bila doaz, hain zuen ere, hirugarren luze ontan, 3 untziak eta zarauztarrak beraien erritmoa jarriaz eta kontrolatzen, hau sanperotarrak ditugu, zauztarrak, bai, eta hor doaz beraien erritmoa mantenduz eta kruzero, ritmo kruzero. Bai, ritmo kruzero, eta hoxe izatea egokina, olako giroekin gaina izian alde datoz, baino mantendin berda, oain 3. luzea da, burua ere 3. luzean netzako izaten da okerrena. Zergatik? Bueno, bazkenen ez da ez hasiera, ez bukaera, tartean dagoen luze bat da, eta ja nekea gainean dakazu, bestropada erdia inda daukazu, eta gero ja behin hemen buelta eman dakun orduan ja denan bilazuaz, bakizu 2 minutu bakarrik gelditzeiala, eta baina, bueno, 3. luzea garrantzitsua da, hotz mantentzia. Ordoa, zautza, ziaboga matea maniobran egiten, eta ziaboga man, hor dago, ja, zautza, laguntzen ikusi guztan lehenengo arraularia nola lagundu dion. Ordoa berriro San Pedro, ja, kurintzaio pixkate hor San Pedrori batela, eta Mutrikuarrak sartzear horko ziabogan, 3. ziabogan, azken luzearen bila. Ordoa, Mutriku. Ikusten da hor nola korronteak popak bidaltzeitun goruntzu baino oso argi ikusi da, ez? Irudiontan goitikan, ziaboga hortan nola popak alde egiten dien beti. Haizea, korrontea... Haizea eta korrontea, nik uste korronteak askotiatzen dula, Lan gehiegi. Lan gehiegi, horregatik ere laguntza, lehenengoaren laguntza hori hiru ikusi, lehenengo hiruei laguntzen bere lemazainai. Bai, hori da. Bueno, oain jakinda azken luzean daudela, eta aldeak nabarmen diala, zarauztarrak nagusi, Federazio trofeoa irabazteko, nabarmen berriro sartu da San Juan aldera, hor ditugu denborak, 7:19 zautzak egindako denbora, 7 segundu gehiago San Pedrok, 7:46 eta 8 minutura Mutrikuarrak juntzeizkigu 3. ziaboga honetan. Federazio trofeoan eta guain bukaeran jakinda, ja gauzaia finkatuta daudela, hor barruan zaudenean, ja ezin dut irabazi. Bigarrena, argi dago, bigarrena gelditu gane, San Pedro aldean. Zautza, ikusten dut, irabazita dakatela, guztira pentsatzen da, edo eman eta kitxo. Nik uste ez dara gehiagin pentsatu behar, eman eta kitxo, eta bigarren baldin baztoaz ere, bazpare ustu, ez dakizu, bat-emati zehozepa gertatzen bazaio, arrauna bat puskatzen bada, ezin dezu, ni behintzat behin nintzen lasaitzen meta pasartean, oseak, eman, eta lertin berda. Eta eman datozi, 3 untziak, eman, eta lehen kale hortatio nabarmenen sartuta San Juan aldera zauztarrak, irabaziko dute Federazio trofeoa, oso ia 0 kaletikan datozti. Hor San Juan darrak, bigarren kale hortatikan sartuko ia zauztarrak lehen kale hortatik, San Pedro bigarren kaletik, 3. kaletik Mutrikuarrak. Zautza irabaziko du, argi, azkeneko txampan, azkeneko paladak, zautza, 10:27. Hor da San Pedroko untzia, San Pedro ja, 10:18,
gutxi gora bera, egindako lana, eta une honetan bukatuko duna, hain zen ere, Mutrikuko untzia izango dugu, ordoa Mutrikuko untzia, San Pedroko laugarren arrolaria guztua zegoen, egindako lanakin. Bueno, ordoa, Mutriku, Mutriku, 11 minututik gora egindako lana Mutrikuarrak. Beraz, lehen kale hontatikan irabazi du Zautzak eta ematen du alde pixka bat izango dutela lehen kale hontatik parte hartuko duten untziak. Bueno, ikusiko dugu, ala ez. Bueno, azken bi txanda hauetan behintzat ondo batea zaie ez, babes hori bilatu dute hemen San Juan alde hontan eta hor lehen goiko irudi batetik oso ondo ikusten da eta erdi aldetikan korronteak nik uste desente tiratzen dula eta bai. Beraz ere horrek ere bere eragina izango du eta izaten ari da Bai. Gipuzkoako batel txapelketa hontan. Bueno, ondoren txapelketa izango dugu jokoan nesken juvenil maileko txapelketa eta parte hartuko duten ontziak lehen kaletik Hernani, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik San Juan eta laugarren kaletik Baika. Baina lehenengo denbora ofizialak hauesek Zarautzak 10:27, San Pedro egindako denbora 10:28, eta Mutrikuren denbora 11:02, aldeak nabarmenak izan dira federazio trofeo hontan bai lehen postutik bigarrena eta bigarrenetik hirugarrena. Hori beraz denborak eta pixkanaka kokatzen hasten dien txapelketa jokatuko duten lau ontziak Hernani, Tolosaldea, San Juan A eta Ibaika. Bueno, Ibaika izan dugu hain zuen ere Liga Eskan irabazle. Ikus dezagun Liga Eskan irabazleak favoritotzat eman dezakegu, baina nahiko orekatua egon daiteke alare txapelketa, Tolosaldeak eta San Juanek ere bere aukerak, eta bueno, egia esan lauak. Zerbait gaitik daude hemen sartuta, lau untziak eta lauak ere badute bere aukera txapelketa hontan. Pixkanaka, badoaz hurbiltzen irtera puntu hontara, lau ontziak eta hor dugu guretako epaileak ere agindu ematen gerturatu daitezen txapelketa jokatu behar duten lau ontziak. Atzoko denborak behiratzen nahi naiz eta bueno esan duzu Tolosa pixka bat aurretikan markatu ditu denboak, baina beste untziak hortxe daude. Pare-parean, hasi gaur aukerak irekiak nik uste denentzako. Lau untzientzako. Bai. Eta segur nago hauetako maten traineroen ibiliko ala, ez da? Gero, ere. Juvenil mailako neskak aukerak izango dute eta segur noa. Bai. Hauek azkenean nik uste gehien txunak ez, azkenen traineruan dabiltzan neskak dira eta azkenen batela erramenta, nire iritzian erramenta egoki bat da puntua hartzeko eta guantxe esango nuke daudela hauek puntuan, ez? Igual liga hasieran eta hola nahiko bandera txuria eta Adi azte ardata, adi bandera txuria hemen lerretik, hasia da Gipuzkoako juvenilen nesken txapelketa lehen kaletik Hernani, Tolosaldea, bigarren kaletik, San Juan, hirugarren kaletik eta Ibaika, laugarren kaletik. 20 segunduak pasatzeko une batetik enbestera, une honetan, balekoa dugu beraz estropada eta haze hasiera. Eman dioten lauak, haze hasiera. Izugarria, oreka nabarmena. Hortxe ikusten da, ez lauak atera dira eta inorkeztu aurre hartu, lauak pare-parian. San Juan agian hirugarren kale hortatik egon daiteke pixka, baina ez da
muturtxo bat, baina lauak pare-parean aize alde, lehenengo luze hontan, lau ontziak, eta zure nola ikustituzu? Hernaniarrak? Ondo, Bai. bueno, gaina azkenekoak ikusita kale ona otea dakaun, ba bueno, espero. Ikus ezagun zer nolako lan egiten duten ere Hernaniarra lehen kale hortatikan, baina estropada hasieratikan puskatu nahian, hirugarren kale hortatik doan etxeko San Juaneko untzia ematen du hor, egon daitekela lehen hirugarren kale hortatikan dominatzen Tolosaldeako neskatoak ere gertu eta fin doazela, baina ematen du hori San Juan horretikan eta gero beste hiruak nahiko hurbil eta orekatuta bigarren postu hortarako leia hortan. Ibaika genion ere lan txukura egiten ari dela, hor laugarren kale hortatik, eta San Juandarrak eta bere lema zaina eman da eman, eta gehiago eskatzen beraien arraunariari. Ordoa San Juaneko untzia, baina oreka nabarmena, Bai, jo, ikusi da. Argi Ziabogak, hor ditugu eta Argi Ziabogak, San Juan sartuko da lehenengoa. San Juan Etxeko trainero ikusten. ja, Tolosaldea ja, eta ja, Ibaika eta Hernani, San Juan lehenengoa sartu, baina Baina nahutzegu. atzean gelditu da, bai, Tolosak mutxurra lehenago atera du, Ziaboga hortatik, bai. Hala da, eta Ibaikak nik uste eta harrapatu indulera San Juan, junintzaio, hain zen ere San Juani, Ziaboga hortan, eta ikus dezagun hain, kontra dutela aitzea, ikus dezagun zeunako lan egiten duten. Bi 16, Tolosaldea bi 15. Nik aurreko txandan aipatu bezala, argi ikusi dut irudi batean korronteak asko tiratze duten momentu hontan erdialde hortatik, ez? Orduan pixkat igual erdiko kalei kalte egin diezaieke Ziaboga hortan, jutekoan bai gero tirakoie, baina oain bueltakoan kalte. Kalte izan dute, baina Tolosaldekoak Ziaboga eharra mandutena ere, egin zen ere Tolosaldeko untzia. Hor Ibaikakoak liga eskaira hazien dutenak, laugarren kale hortatik, gertu daude ere borrokan, egia esan lauak daude hor borrokan sartuta, eta hemen hauek Hernaniarrak oso sartuta San Juan aldera, Hernaniarrak ere gertu ikusti nahian. Hor Ziaboako denborak, genin bezala 2-14 San Juan eta Ibaikari, 2-15 Tolosaldea eta 2-16 ikusten dizuen 2 segundutan lau untzia, lau batelak ikusten ditugu larik. Eta Ziaboga ondoren eta irteeran Tolosaldea aurre hartu eta hor ditugu ustegu bigarren kale hortatik une honetan kontrolatzen eta dominatzen Gipuzkoako juvenil mailako txapelketa. Gerturatzen bigarren Ziabogara ontara, helmuga puntu ontara, baina bigarren Ziaboga mango dute, eta txugun datozti lau ontziak eta genion horreka zegola eta nabarmena aldea eskasa lehenengoa eta laugarrenaren artean. Tolosaldea pixkatere San Juan aldea jodu, ematen duenez, babes horrenen bila, eta, lehen postu hori eutxi nahian, naiz eta laugarren kale hortatikan ere, Ibaika leia bizian, San Juan ere bai, pixkatagian gelditu dianak Hernaniarrak ditugu, lehen kale ontatik, eta Tolosaldea bigarren kale ontatik Ziaboga erramandu, lehenen eta Ziabogatikan, eta nik uste lehenengo izango da, eta ala izango da, bigarren Ziaboga ontan, Tolosaldea, sartze ardoa, haze astindu eman duen, izan kontra, Tolosaldeak. Aldea markatu du. Ordoa, Tolosaldea, ja, San Juan bigarren postuan, San Juan Ibaika Hernani, ja San Juan, ja Ibaika Hernani, pare iruak, parean iruek, alaxe da, eta nola irtetzen dian Ziaboga ontatik, Ibaikai asko kostazaio laugarren kale hortatik irtetzea, egia esan denei, eta gerione hirugarrena sartu, lehenengo Ziabogan, eta bigarren Ziabogara, lehenengoa iritsi, eta aldeen nabarmena ateaz, aiza kontra duelarik, asko esan nahi du horrek. Bai, lan ona indute bigarren Ziaboga hontan Tolosarrek. Lana bikaina bai Ziabogan, baitare luzean,
Tolosarrek egin dutenak eta hor doaz dominatzen Gipuzkoako emakumezkoen juvenil mailako txapelketa. 3. luzean daude, haizea alde eta borroka estua, 2. postu hortarako ematen duenez, 3 ontziak pare-parean doazelari. Hernani lehen kale hortatik, San Juan 3. kaletik eta Ibaika 4. kale hortatik. San Juan Darragor, beren lema zaina alde bat eta beste beira. Nori aginduak emanez, kontrolatu nahian, ikusi ez Tolosaldea pixka junintzaiola. Eta imandako denborako hoxe, 5-0-4, Tolosaldearen denbora 4 segundu gehiago San Juane. Eta 5-10 Ibaika eta Hernani. Gero irteran, Ibaika pixka ditun da, San Juane bai eta Hernanik nik uste 2. postu eskuratu dula Ziaboga horren irte eran. Hor ikusi ditugu Tolosaldeak indako lana eta badoa Tolosaldea nabarmen lehen postuan eta aldea handi ateatzen, Bai, oain ja ikusten da hautsidura estropada eta bea bakarrik doala hor buruan. Bakarrik buruan Tolosaldea. Larri, 2. postu hortan gelditzen hasia dena 4. kale hortatik anagian Ibaikai iruditu zaigu. Baina ez dago urruti, 2. postu hortarako horretako batela. Bestalde Tolosaldekoa hor ikusten ditugunak, nagusi, lehen postu horretan, eta argitan nabarmen, 3. Ziaboga horrenen bila. Adi, hor da eta Tolosaldea. Tolosaldea Ziaboga manez, ja Tolosaldea, pixka juntzaio, ontzia, baina bueno, aldea nabarmena da. 2. postuan San Juan, ja San Juan, 3. postuan Hernani eta ja Ibaika. Berriro San Juaniko osteintzaio, berriro gelditzen Bai, nik esate izudana, popa alde hori gorak atiratzen du eta zaila da erdiko kale horietatik ateatzia, ikusten danez. Kostata, mañana azkenea atadia San Juan Darrak beraien Ziaboga eman ondoren, eta aukerak Hernanientzat 2. postu eskuratzeko lehenengo ematen du Tolosaldearentzat izango dela, aldea oso nabarmen beraientzat, Tolosaldeak eta aldea geroz eta gehiago haunditzen, izugarria izan da induten 2. luze hori, hor hartu dute aldea Ziabogatikan ateratzeko orduan Ziaboga beraikina izan da agian onena, eta atzetikan 3. hazian, lehen Ziaboga horretan, eta 2. luze hortan izugarrizto lana egin ondoren, lehenengoa sartu dira Ziabogan eta haze Ziaboga eman duten bai, eta aldea haunditu ere. Eta gainak ondutan hartuaz aizea kontra zutelari, alde hori atatzea, bate hori sendo dago. 7:32 indako denboa Tolosaldeak 3. Ziaboga horretan, 7:19 San Juan eta denbora berdinean, Hernani eta Ibaika 7:41. 2. Ziabogan aldeak ere 2 segunduko hazian, San Juan eta hain zen Hernani eta Ibaikaen artean, eta 3. Ziabogan ere bai. Ikus dezagun zer nolako indarrak dituzten oain 3 ontzi hauek, haizea kontra, bukaerako lana, nola bukatzen duten 2. posturako, 2. posturako genion, zeren eta lehenengoa ematen du hor ikusten ditugunak, Tolosaldekoak argitan nabarmen bai daitozte lehen postu hortan, eta atzean dago lehia, atzean dago burruka. San Juanek 2 segundu Ziaboga emateko orduan, baina gero irteeran segundu bateo beste galdu. Galdu itzanen du irterako puntu hortan, baina berriro berreskuratu ere egiten du. Bukatzea ardu bere lana, Tolosaldea, beraieken izango ditugu txapeldunak. Beste klub berri bat, txapeketan. Bai, argi gaina aurretik eta bai. 2. luze hortatik ja aurretik atea dira eta nola? Eta bai, eta gaina luze bakoitzean segunduak ateratzen, gehitzen, bai, diferentziak handitzen. Ordoa Tolosaldea, ja, txapelduna, beraz Tolosaldea. San Juan 2. San Juan sartuko zaigu 2. postuan. San Juan, Hernani, San Juan. Haze politza. Eta Ibaika, horri Ibaika, eharra, haze bukara eman duen Hernani lehen kale hortatik, 2. postua eskuratuaz,
euneneko gutxi batzuenengatik, eta politxe izan da bigarren postu hortarako egon den leia, baina azenolako exhibizioa eman duen Tolosaldeak. Bai, hori, bigarren luze hortan hautsi duenetikan, esan bezala, segundua gehitu bere alde, eta bukaeran, nik uste lasa hitzeto zela janeskak, ikusita aldea handia zela, eta beraiena zela estropadan. Bigarren luzea, hirugarren luzea, laugarren luzea izugarria, gero eta segundu gehiago sartzen bere lehiatzen aritu dien, berekin lehiatzen aritu dien batelei, eta bestalde, haze laugarren luzein duten erraniarrak, Bai, nik uste babes horren bila etorri dira, eta ez genitun oso argi ikusten, eta bazirudin San Juan aurretik, eta uste ez dela ez da segundurik ez da izan, ez, bien artean, istu, eta ondo, nik uste, eusten, eta esan bezala, ez naiz atzetik ikusi, ez diozula inoiz utzi behar emateari, ze hoxe. Azken segundura arte aukerak daude, eta kasu honetan, pixkat aurreatzeko aukera bentsat izan dute. Gaineko usiaz ez da, hirugarren ziabogan, 2 segunduko aldea zegoela bakarrik, bat eta besteen artean, eta, gero lehen kale honetatik, babesa horren bilan ondoren, bigarren postoi lehiatu beharra zegoela. Aldiz, Ibaikako untzia gelditu da. Bai, gelditu da, ze hori, azkeneko, bai bigarren eta bai hirugarren ziagogan, pare-parean. Hiruen diferentziak Tolosak alde indu, baina beste hiruak hor parean ibili dira. Hor denborak Tolosaldeak 10, 17, 25, bigarren postuan Hernani, 10, 29, 81, genion bezala, eunenen gutxi batzuen gatik, 60 bat eunenen alde San Juanekiko, 10, 30, 43 eta 10, 36, 77 Ibaikak egin duen denbora. 12 segundu eta izkio bigarrenari, ikusi lehenengo ziabogan hirugarrena izan zarela, eta azkenean 12 segundu eta izkiozu, gaina hirugarren ziabogan bat da, denbora nabarmena, eta atzetikan lehiatzen zetozten San Juan eta Hernani bigarren posturako. Horretik, izugarrizko. Nik uste, bigarren zati ere oso ona indutela, ez? Ja, hemendikan bigarren ziabogatik atea dianean, bai hurrengo luzean 7 segundu, eta gero beste 5 ditu dituzte, bigarren zati oso ona indutela, nik uste estropadan kudeak eta oso txukuna indutela, nekea ondo kudeatu dutela, eta bai, bikain, Tolosako neskak. Bikain denak, eta kurioso balda, zeinik irazi zuen liga? Liga Tolosak. Liga ez, Tolosak ez, Ibaikak. Ibaikak. Eta laugarren? Eta laugarren gitu zegu? Hori, izaten dela, hori ez? Egunaren araberakoa, eta hori, txapelketan gauza guztik aldatu daitezkela. Bai, eta horrek esan nahiko liga horrekatzua izan dela, ere, nahiz da bere ikirabazi, horreka handiko... Bai, barkatu, bai, oso parean ibili da, ez? Horrik usten ari naiz, estropada batzuk San Juanek irabazi, Ibaikak, Tolosak, nahiko banatua egon dela liga, ez? Eta seinale ona, ez? Lehia dagoela eta neskak indartxu bat ozela. Bai, eta ez dakiz Tolosaldea ze batela ekarri duen, horrelako aldea atatzeko, ez dakiz ze jendekin etorriko zan txapek eta jokatzea Tolosaldea. Horrek ere bere zer izango zuen, nik nire ustetan. Eta nahiko horrekatxu egon baldin bada zean ligaizka, txapeketan, eske eman duen exhibizioa, bigarren zatikoa izan da, izugarri izan da. Nik uste gaurko egunakin, jendea daukan hobenakin etortzen dela, ez? Ligan saiatzen zea taldetxoa baldin daukazu behintzat, jende guztia ibili dadila, eta denek hartu ezatela rodaje bat, baina gaurkoa erabaki horra da, ez? Eta
denak nik uste talde guztiak datozela ustez behintzat talde hobenenakin eta kirolari honenekin. Bai, halaxe da, eta hori nabarmena da. Bueno, gauzak argi eta garbi dituzte Tolosaldeako neskak, eta horrei beraien txapeketa beraientzat. Beraz, bi txapeketa falta zaizkigu oraindik jokatzeko, eta bueno, ziabogarik onena orain juvenil mailako nesketan, bueno, etxera eman dezue, saria. Erran aldia juntzaigu. No, zorionak nahi ahi. Behintzat izan da, beraz, errani eman diote, hain zuen ere, ziabogarik onena. 12:46 aldea ata izkio Tolosak hain zuen ere bigarren sekatua izan den erraniri, 13:08 ata dion aldea zeari, San Juani eta Ibaikari 19:42. Bueno, urrengoa izango da gizonezkoen juvenil mailako txapelketa, eta txapelketa hasteko 4 minutu gaindikan falta zaizkigu, atsedenaldi txiki bat hartuko dugu, eta gero txapelketak egingo gara. Hemen jarraitzen dugu Pasai Endonibanen, beste txapelketa baten bila. Hemen gizonezkoen juvenil mailako txapelketa izango dugu. Zoritxarrez Federazio Trofei ez da jokatuko, 4 guntzi lehiatuko dute final hontan, eta lehen kaletik San Juan B, bigarren kaletik Getaria, 3. kaletik San Pedro, eta 4. kaletik Tolosaldea izango ditugularik. Eta 4 untzi hauek kokatzen hasiak dira, ligan hain zuzen ere San Juan, etxeko talde izan dugu nagusi, eta une batetik bestera, lehorreko epaileak bandera txuri atatzen duen, eta horren arabera, jakingo duen lerrokatuta daudela 4 untzia, 4 batelak. Ea ematen duganikan ez daudela, eta genion normalean magitartetik aurrea aizak gehitu iten duz, eta nik uste askozaz gehiu dagoela. Gehitzen nahi dela. Argi, bandera txuriare horretik, bandera hartu daka, ureko epaila, eta hasiera mantzaio txapelketari. Hasiera juvenil mailako txapelketa, horren ditugu 4 untziak, lehen kaletik San Juan, 2. kaletik Getaria, 3. kaletik San Pedro, eta 4. kaletik Tolosaldea. Lanean ditugularik 4 untziak, une batetik bestera, 20 segundua jada, eta balekoa dugu estropada.
balekoa dugu estropada, ea ba, hasiera hontan, nola ikusten ditugun bai batak eta bai besteak, bixi launtziak, eta lehen kale hontatikan etxeko batela, nabarmen eta argi, laugarren kaletik ere, Tolosaldeare, ematen du, hori ez da, lehenengo kaleak eta laugarren kaleak da bitzala hor pixkate aurre hartu nahian. Bai, aurre hartu dutela edo bai, hemen bigarren kaletik Getaria pikin bat atzean geratu dutean, Baina lare, bertan dae, launtziak bertan daude, eta haize alde dutelarik, eman eta eman launtzi hauek. Hor da ikusten ditugu Getariarrak, beraien arraunketa hortan, bixi, erritmo politian, luze, ematen, eta hauke Tolosaldeko San Pedroko untzia dugu hau, hain zuen ere, beren leian eta lana egiten hirugarren kale hortatik. Hor Tolosaldeako mutikoak, lehemazaina hor ia izkututa, gero izkutu hau ikusiko dugu, kontra dugunean, bueltan datozenen kontra airea, aizea kontra dutenean, eta ordoaz, Ziabogaren bila, launtziak, lehen kale hontatik ematen du San Juan hasia dela. Maniobra egiten, ordoa San Juan ja, San Pedro eta Tolosaldea ja, eta Getaria ja. Eta zuk zenionen bezala, iruta laugarren kale hortatik berri hori junintzai pixkate hor batela, Bai, Getaria azkena sartu da, eta hiruak batera atea dia ikusten da, bai, oaindikan hor bai aizia eta korrontiak min egiten dula. Min egiten du, eta alde lehen kale hortatik San Juanentzako, beha ere babesa, bere aldea jodu San Juan, eta babesa horrenen bila, eta ematen du aldeak ahonditzen hasia dela San Juango batela. Bai, hor, metro geixo emarko ditu, baina badirudi babesa bilatzen nahi dela, eta horretxekoen animoak ere sumatuko dituzte gertuago, eta, horrek emango, indar pixkat. Noski baietz, emango ditela, bixi, hoi jartzen du ez da batelean. Hala jartze bai, bixi. Bixi doaz, San Juaneko mutikoak lehen kale hortatik, lehen postu hortan, eta argi eta nabarmen dominatzen. Leia, bigarren postu hortarako. Leian hor ikusten ditugu bai Tolosaldea, baitare San Pedro eta pixkat geratu zaiguna agian Getariko untzia ikusten dugulari. San Juan darrak nabarmen lehen postu horretan, bigarren Ziabogaren bila, oaindikan, estropa ere moan erdia ia indute, eta denborak hauxe, 2 minutuko denboa indu San Juanek, 2-0-2 San Pedrok eta Tolosaldeak, eta 2-0-3 Getariak, 2 segundutako alde hori nik uste handitu egin duela San Juanek, bai Ziaboga mateko orduan, gero babesa pixkate bilatzear hemen lehen kale hontatikan, haizea kontra dularik eta haizea kontra ere, bai indarrean ematen. Alare, Tolosaldeak eta San Pedrok hor jarraitzen dute leia hortan, bai batak eta bai besteak. Metro eskas, gutxi, galditzen zaie Ziaboga emateko, San Juan darrei, eta bater hori badoa, Bai, San Juan aldeak indatorra aurretikan. Eta ze abiaduran, izea kontra izan da. Bai, Ordoa, San Juan, Ziaboga maten, zoaz, mutiko, zoaz. Segurutik hartu nahi izan du, eta seguru denboakin aldeakin zaitozen, baina... Bai. Baina, besteek zegiten zen. San Pedro eta Tolosaldea batera. Estu sartu dira. Eta San Pedro eta egia batera, eta San Pedro agia lehena batea, eman du ere Getaria bere Ziaboga, baina haze Ziaboga txarra egin duen San Juan, nik ez da konfiatuta, nola eta junden lehemazaina, baina nola juntzaio. Bai, ez dakit nik uste igual aurreko esperientzia txarretik, ez? Bazpare esango zioten oaingoan ez du hankasartu behar, eta diferentziak entzetorren aurretik, eta bazeukan margen pixka bat egiteko, baina... Bai, desente junda. Alare aldean nabarmena zan, nabarmena da, eta nabarmen izaten ari da.
Bai. San Juanek atatzen diona, oain San Pedrori, nik uste bain San Pedro ziabogan aitetzeko orduan Tolosaldeari ere segundu batzu gehiago sartu izkiola. Bai, ala ematezunez, pare-paren sartu dira, baina pixka lentxio batea haute da, bai. Bueno, ordoa, beraien lan egiten San Juandarrak eta segidan izango ditugu ziabotako denborak, argita nabarmen Getaria hor ditugu, denborak San Juanek egin duena 4:28, behatzi segundu gehiago, 4:27 San Pedro, 10 segundu gehiago Tolosaldea, 4:28, 4:42 Getariarentzat, hauek ja ematen du atzean gelditua diala, 4. postu hortan Getariarra, beraz, hemen borroka eta ikusten dugunez zilarrezko dominantzako izan egon daitekela, baina San Pedro ematen du ja muturra sartua diola eta nabarmen bigarren postu hortan Tolosaldeari. Hor ditugu San Juandarrak nagusi, lehen postu hortan Aize alde eta JJ ematen hirugarren luze hontan San Juandarrak bigarren postuan ere ematen du ja zekapena pixkanaka bakoitzara kokatzen hasia dela, beraien postu hortan, bakoitza beraien leia hortan. Orda ziabogan San Juan, ziaboga ematen San Juan, hau pixkatere luzea juntzeio, irikia, ja San Juanek eman du, San Pedro sartzen hasia da, San Pedro ja, ordoa ere Tolosaldea, pixka junintzaio Tolosaldea, ja, eta Getaria, ja. Eta ziaboga hontanik ez dakiba Getaria Tolosaldea gehiago harrapatu, hor ikusi da berri ere junintzaio. Junintzaio, San Pedro gehiago oso ziaboga ona eman dula, ez dio utzi aldeiten, baina Tolosari bai juntzaiola berriz pixkat, eta igual hor Getaria hurbildu zaio, bai. Bueno ikus dezagun aurreko postu hortan bixi dator San Juan, lehen kale hortetik, eta ematen du txapeketa berailtzako izango dala. San Juanek nabarmendu lehen postu hori, hor ikusten Tolosaldeak arazoen bat beste, berentziarekin azkeneko luze honetan, nekeak ere berereinen izango luke, eta aizak ere, oain kontra dutelarik. San Pedro bigarren postu hortan eta lehia agian hirugarren postu hortarako Tolosaldea eta Getarian artean egon daitekela. Arra honean fin datozti, San Juandarra. Bai, eta ze irudi politia orgoitikan, txukun ikustitzen dien lauei, eta bai, oso ondo. Ordoan, Tolosaldea eta Getarian beraien arteko lehia hirugarren postu hortarako, eta kostatzen ari zaio pixkarte. Tolosaldeari hain zer ere batela aurrera kartzen. Kostatzen zaiona San Juanedi, San Juane ikusten dugu, horre ziaboga emateko orduan, animak ere hain zer ere bere lemazaina, eta horre denbora 6:46, 6:54 San Pedro, 49 Tolosaldea eta 7 minutura juntzaio Getaria, 3 segundu kaldea besteik ez, horre ziaboga hortan Tolosaldeak eta Getarian artekoa, baina irteran agian gerturatu zaio. Baina honi, ez zaiona gerturatzen inor, nik uste aldea gerozta eta handiago eta handitzen. San Juan handitzen eta bukatzen ere bere lana, bukatzen ere txapelketa, bukatzear. Azkeneko txampan, sartua da, San Juaneko ontzia, beraientzako txapelketa. Ordoa, San Juaneko, San Juan, txapeldun, etxeko trainerua. Bigarren posturako San Pedro izango deu. Bigarren, hirugarren kale hortatikan, San Pedro. Ja, hirugarren anor, Getaria Tolosaldea, Getaria, laugarren Tolosaldea. Haze, laugarren luzea egin duenen Getariak, hirugarren izan da azkenean Getaria. Izugarriak genion, naiz eta 3 segunduko aldean, ziabogan irteeran asko kostain zaio. Tolosaldeari irtetzea ziaboga hartatik eta Getaria hirugarren. Balekoa, eman dute estropada, San Juan txapeldun. Juvenilen mailan beraz, gizonezkon juvenil mailan, San Juan txapeldun eta beraien bigarren
txapelketa neska promesetan ere beraiek irabazi dute, San Juandarrak, neskak, eta guain juvenilin gizonezkoetan ere San Juandarrak nagusi. Ziabogak, azkeneko luzeak, azkeneko metroak, gauza asko ikusi ditugu, atzetik aurrea etortzen. Gizonezkoetan eta emakumezkoetan lehenengo postuan nabarmen. Izugarrizko lana, baita Tolosaldeak eta baita ere San Juane. Eta gero batzuk atzetik etortzen, Hernanik nolak irabazi duen bigarren postu hori, eta guain Getaria nola irabazi duen hirugarren postu hori atzetik aurrea etorriaz lehen kale hortatik. Hor ditugu denbora ofizialak, San Juane 9-10 eginaz, bigarren postuan San Pedro, 9-28-18, 15 segundu, alde desente, 9-24-75 Getaria eta 9-25-17 hain zuzen ere Tolosaldeak egin duen denbora. Eunengatik Getariak hirugarren postua eskuratu du. Hor, txapeketa eta zugarri aldeaz da, Bai, eta nik uste azken bi txandetan haizean aurkako luze horietan egin dutela lana eta egin dutela diferentzia eta horra asmatzeakin bai Tolosak bere txandan eta San Juanek txanda honetan asmatu dute eta horra eta dituzte diferentzik. Eta San Juanek ikaragarrizko lanaz, hasieratik markatu du estropada burua, baino bigarrenetik aurrera ja tein da, hautsi du, eta gero oso polita azkeneko luze honetan Getariak nola naizta estropada guztin atzetik anjundan, lehen aipatze genuna ezin dezu etxi, eta ezakizu inoiz zer gertatuko da besteari zer gertatuko zaion, eta Getariarrek hor bizirik jarraitu dute, eta bitu azkenean domina bat irabazi dute, eta bai polita lehia hori ere atzetikan, aurrean ja argi zegona, atzian gelditu da emozioa. Hala da, eta zer honako emozioa izan dugun hirugarren postu hortarago. San Juanek irabazi du, gizonezkoen juvenil mailako txapelketa, eta estropada bakar bat geratzen zaigu, oraindik minutu batzuk falta zaizkigu, estropada honi hasiera emateko, eta gizonezkoen senior mailako txapelketa Zumaia, Zarautz, San Pedro eta San Juan arraunean izango ditugularik. Atzeren aldi txiki batean hartuko dugu, eta segidan izango dugu ere, azken txapelketa honi konta hartzeko. Eta gaurko estropadei bukaera emateko, absolutu mutilek izango dute estropada. Esan behar dakagu, senior nesketan ez dugula txapelketek izango, ez da holako nahiko partaide. Ea klubak kontutan hartzen duten datorren urteako gehiago puntatzeko.
¿Sabes dónde han dejado? ¿Cuál no está dentro? Prueba del ITV de la compilación. Bueno, eta azkeneko txapelketa geratzen zaigu jokatzeko Pasai Donibanen gaude, gizonezkoen absoluto mailako txapelketa jokoan izango dugu, minutu gutxi barru. Eta orain arteko goizak eman duena, hain zen ere txapeldun desberdinak izan ditugu, infantil mailan nesketan mutrikuk, gizonezkoetan zautzak, bestalde promesa nesketan San Juanek irabazi du, San Pedro gizonezkoetan, juvenile mailan Tolosaldean neskak eta gizonezkoetan San Juanek. Ziaboga honenak, baina arte emandako sariak, infantil nesketan Tolosaldeak eraman du, mutikoetan zautzak, Tolosaldeak eman du promesa nesketan, Zumaiak gizonezkoetan, Hernanik neska juveniletan, eta San Pedrok eman du saria hain zen ere juvenil mutietan. Bueno, argi, zeren eta lau train batelak hor ditugu ja prest, Zumaia lehen kaletik, bigarren kaletik Zarautza, San Pedro hirugarren kaletik eta laugarren kaletik San Juan. Lerrokatuta lau untziak, une batetik bestera emango zaio hasiera, beraz, argi, adi, ia bandera txuria lehorretikan ateratzen dute, ematen du jada lauak ondo daudela, estatxak hartuta lau lemazainak, eta ea noiz ematen duen balekoa lurreko epaileak. Argi, bandera txuria, bera segurekoa hartu du bere bandera gorria, hasia da azkeneko txapelketa, hasia da senior mailako azken txapelketa. Eta genionen bezala, lehen kaletik Zumaia, bigarren kaletik Zautza, hirugarren kaletik San Pedro, eta laugarren kaletik San Juan. Azea, irtera izan duten lau untzi hauek, horre ikusten ditugu San Juan darrak etxean ari dira, laugarren kale hortatik, erritmo bixi-bixian, atea dira, agia lehengo kale hontatik pixka geratu dana Zumaia izanen da, hor San Pedro tarrak ere, San Juan derren ondoan, aldamenean, hirugarren kale hortatik, eta Zauztarrak ere
Zumaiarrak lehen kale hortatik ikusten ditugunak une honetan, aspaldi pasadia 20 segundua, beraz aspaldi baleko estropada dugula, eta Zumaiarrak ere bere lana egiten eta pixkat atzean gelditu direlarik. Aldiz, 2, 3 eta 4 kaleak hor ikusten ditugu bere burruka hortan, Zautz, San Pedro eta San Juan. Bai, hori da, ez? Mateu Zumaia pixka atzean gelditu dela. Lehenengo kale hortatik eta... Eta lehenengo ziauga hortara izteako gutxi falta zaia, 4 untzi hauei. San Juan agian 4. kale hortatik lehen postuan etorren daiteke, baina genion bezala 4. kaleak ziaboga emateko orduan, hor Elezo aldean arazoen bat hobeste ematen ari da. Ikus dezagun, ia zer nolako ziauga eta zer nolako lan egiten duten San Juan darrak 4. kale hortatik. Ziaugar iristear 4 ontzia argi egon gaitezen. Ea, Zauztarrak ere 2. kale hortatik gogor datozti eta sendo. Hor da, San Juan sartu da, baita San Pedro eta Zautza, ja San Juan, ja San Pedro Zagarautz, batera, argi irteran, hor doa Zumaia sartzen oain, Zumaia ja, sartu da Zumaia, eta irteran egian esan neko lantxukuna egin dute San Juan darrak, ez ziagontan, eta baita ere Zarauztarrak. Bai, bueno, nik ikusi ganangatik, 3 ez, 2, 3 eta 4 kaleak batera, Zumaia 5 bat segundu atzetik, baino Zarautz eta San Juan igual pixkat San Pedron aurretik, baina hirurak pare-parean. Pare-parean eta genion bezala arazo hori 4. kale horretuen ziaboga emateko orduan, eharki bideratu du hor San Juanen. Bai, badirudi libratu dutela behintzat, kasu hontan, lehenengo ziaboga hontan, ea gero 3. ere, igual baliteke guain, korrontea pixka jetxi izana, eta igual erreixo ematia ezakit egia esanen nahi zondo fijatu, baino... Gerta daiteke, baina gertatzen nahi dana hor lehian handabiltzala eta 3 nahiko parekatuta 3 untzia Zautza, San Pedro, hori guztien San Pedro tarrak, eta baitare San Juan endarrak, naiz eta San Juan bat 59 eta lehenengan izan ziago horretan, segundu bateko aldea edo pizka, zerbait gutxizio San Pedro eta Zarautzekiko, eta Zumaia genion bezala jatzean geldituta 9 segundura, San Juan erekiko 9 segundura Zumaiarrak gelditu da. Bueno, bigarren luze hontan oso gertu ditugu ja ziabogan, haizea kontra dutelarik, eta Zauztarrak 2. kale hontatikan, pixkat lehen kale hontara etorri dira, babes horrenen bila, Zarauztarrak 2. kale hortatikan, eta San Juan darrak hor daude lehian, eta bizi-bizi, 2 untzi hauek pixkak geratudan agian San Pedro izan da 3. kale hortatik. Baina, bueno, ziabogak esango dugu, oker onola gabitzan gure ikuspuntutik. Ziaboga gertu dute, 3 untzi hauek gertu dute. Atzean geldituana, genionen bezala Zumaia dugu. Bai, eta badirudi San Pedro ere pixkat atzean gelditu dela, ez? Hala da. Zarautzek atea diola bateko difentzia gutxo gora bera, San Juanek beste bat Zarautzi. Hor da San Juan, ziaboga manez San Juan darrako ziabogazia, baita ere Zautza, ja San Juan, ja Zarautz, San Pedro, eta oain sartzen ari dana 4. postu hortan, hain zen ere, Zumaia eman du ziaboga, 3. luzaren bila, 4 untziak, eta ziaboga honetan ezer nabarantzeko hainitze? San Pedro iruditu zait behan du xamar, ez? Brankakin behan du giratu dula eta hor ni iruditzen zait denboa pixka galdu dula. Ja, atzetik zijoan da oin pixka talde gehiago atea ote dieten beste bilek. Bueno, emate zuen agian aldea pixka handia gozara San Juan eta Zautzen aldea, baina... Bai, baino segundu baten, bueltan esango nuke, osea, hor ere oain digan ez dago ez erridatzia eta nik uste bi horiek izango dutela bukaeran lehiatzeko, lehenengo postu horren burruka horren gara. Bueno, hor da ebitza bere borroka hortan Zautza eta baitare San Juan, ematen du San Juan pixkata horretik anan dagoela, eta aldea lehenengo ziabogan segundu bateko izan da,
bigarren ziabogan, horrentxe jakingo dugu, zenbatekoa izan den alde hori, uste segundu batekoa izan dela ere, beraz, hor mantentzen dira aldeak eta hitza kontra izan izan ondoren, kontu hartzeko da, zautzek egiten ari den lana. Guain izan alde dutelarik, ikus dezagun, zer honako lana eta egiten duten, tarte hontan 4 ontziak. Horritu zauztarrak, bera lan egiten, eta San Juan darrak sendo, hor lehen postu hori mantendu nahian, etxeko ontzia, orain arte 2 txapelketa irabazi dutu, San Juanek, ea zer gertatzen den, azken hontan, ea zer engertatzen den. Hor ditugu, hirugarren ziabogan, hauek eta San Juan ja hasia da lanean, ja San Juan, zautza ja, San Pedro sartzen, justu irtetzen San Juan, ja San Pedro, eta guaingoan ere asko kostazaie bai San Juan eta baita ere zarautzei ziaboga hortatik irtetzea. Gauz bera, hain zuzen ere, San Pedrori eta Zumaiarrek kostatzen aizaie iristea. Ea guain, eman dute, ziaboga Zumaiarrak 4. postu horretan, eta beraz, hor doaz, beraien lanean, 3. ziabogako denbora, ontzi hauek. Zumaia, Aldea eskaxa, 6:44, eskaxa beren artean, 6:51 eta San Juan 6:42. 2 segundutako aldea, ez ziabogan geniona, ikus dezagun, beraz emozio izan dezakegu. Bai, San Juan pixka eta aurretik atera da, baina, bueno, hemen, hilala bizi, eta dena eman gute denek, eta hoxe indar gehiena gorde itxunak, hoxe ez. Oain ikusiko da, nor ditune indar gehiena, ez? Bai, bueno, badirudi, ja San Pedro bai gelditu dela lehenengo postu hortatik kanpo, domina ere emango du, baina, bueno, hauek ja bandera jokatzen nahi dira, eta asko dau. eta hemen da burruka. Burruka latza, hauxe izan da, 3. izagoan izan dako denborak, San Juan 6:42, 6:44 zarautze, San Pedro 6:41 eta 7:07 Zumaiak, hor San Juanek egin duen ziaboga, pixka juntzaio, ez asko, baina gero kosta izaio atatzea. Argi izen da zautzak, ez du etxitzen, eta eman, eta azer ritmoan datozten, Bai, eta emateu branka pixka sartzen nahi dela aurretik, ez da igual oso perspektiba ona, baina, bueno, minutu azpitikan, falta zaie eta hementxe daude. Hementxe daude eta Zarauztarrak erritmoa bizi jartzen eta San Juan ganditu nahian, lehia dugu txapelketarako, gizonezkoen absolutuen mailako txapelketarako lehia, eta zerolako lehia, San Juan eta zautza eta San Juan, adi zautza, adi Zarautz, ja San Juan, Zarautzek buelta ederra eman dio, estropadai, buelta ederra eman dio. Kriston buelta. Haze garaipena, Zarautzek, ordoa guain San Pedro, San Pedro, eta 4. postuan Zumaia sartuko da. Zorionak Zarautz. Haze azken luzea egin duen Zautzek. Bai, hor 2 segundu atzetik emate zioten, 3. ziabogan, eta azkenen, bueno, estu baino. Bukatu da, Gipuzkoako batele txapelketa. Bukatu da, gizonezkoen absoluto mailan, Zarautz irabazi du San Juan. Lehenengo ziabogan, bigarren ziabogan, 2 segunduko aldea. Hirugarren ziabogan ere 2 segunduko aldea. Toma. Eta azkeneko luzean, Zautze gainditu. Bai, eta ezer ez dago idatzia, eta meta pasarte ezer ez dago irabazia, eta oain azkeneko ontan hoxe ikusi da, Zarautz atzetik junda, baina inoiz soka askatu gabe, eta bukaeran, arraparri pasar. Hori da, alaparri pasar eta nola pasa, eta irabazi, eta txapelketa Zarautzaldea bidali. Hala behar dineta. Zumaia, 9:43. Izugarrizko lana egin dutena hain zuzen ere Zarauztarrak eta beraientzako garaipena.
Zarautzentzako segidan izango ditugu denbora ofizialak, eta ikusiaz nola izan da, bueno, kluben artean txapelketak desberdinak izan dira, bi klubek bi txapelketa ere zituzte, Zarautzak eta San Juanek. Hor ditugu San Juan eta Zarautzen irudi hau lehia estu-estuan, bukaera izugarria izan da, bat laugarren kaletik, bestea bigarren kaletik, babes pixkaten bila junda Zarautza entzuten ere hirugarren luzera hontan. Hor ikusten ditugu lehenengo ziabogan, parekatuta, hiru batelak, bigarren ziabogan ere, San Juan darrak nagusi genituen, eta lan izugarria egiten. Eta hemen denbora ofizialak, 9:06, 40, Zarautzek egindako denbora, 9:09, ia 3 segunduko aldea eta askotxo. Asko iritzu zait, estu goiritu zaitzeto zela. San Pedro, 9:24, 33 eta 9:43, 81, hain zene Zumaiak eginduen denbora. Esaten dut askotxo, 2 segundu baldin bazian hirugarren ziabogan eta azkenean ia 3 segundu, ia 5 segunduko aldea taizkio. Bai, bueno, argi dago Zarautzek azken luzia ikaragarria indula, eta dena eman dula, eta bitur esaten ditu indarrak hauek bazituzten gordiak. Bai, eta nola zituzten gordeak. Bueno, genionen bezala, Gipuzkoako txapeldunak hautsek izan ditugu, infantil mailan nesketan Mutriku, mutiletan Zautza, promesa mailan San Juan izan dugu nagusi, nesketan, mutiletan San Pedro, juveniletan nesketan Tolosaldea, mutiletan San Juan, eta gizonezkoen absolutotan irabazlea Zarautza. Zarautzak 2 txapelketa irabazi ditu, bai absoluto gizonezkoetan eta baitare infantil gizonezkoetan. San Juanek ere 2 txapelketa mutilak, juvenilak, eta aldi berean ere promesa mutilak ere neskak ere txapelketa irabazi dutelari. Hau esek eman duena Gipuzkoako txapelketa honek, estropa politiak ikusi ditugu, batzuk nabarmen lehen posturako, bigarren posturako aldiz hor lehia txukunak ikusi ditugu, eta nahiko goiz politia izan duguna. Genion bezala nahiko politia ez da, txapelketa? Bai, hoi da, oso estropada politiak, batzuk txapelduna hasieratik markatua, baina beste postutarako lehiekin, eta azken hauek ere hori oso estu eta ikusgarriak, eta politiak giruare harra eta bikain. Oso ondo, mila esker Anitzek Alonje hemen gurekin izateagatik, zuen komentarioengatik, mila esker ere lankideen guztioi, kamara realizadore eta bestelako guztiei, eta guk hemen amaiera ematen diogu Gipuzkoako txapelketako retransmisioari. Datorren asteburuan non Legution egongo gara, hain duzen ere Euskadiko batel txapelketakin. Ongi izan eta datorren asteburu arte. Agur! Aio!